Egunon, emango diogu hasiera abenduko udal batzarrari, nahi dizuet esan, badakizute, urtero bezala, gero eskolako aurrak etorriko zaizkigu gabon kanta batzuk abestera, orduan etenalditxo bat egingo diogu, dugu, eta jetxiko bera, nahi duenak gitxienez, aurren kantak, gabon kantak entzutera, bale? Eta besterik gabe, hasiera emango diogu udal batzarrari. Aurreko bilkuretako akta onartzeko proposamena 2025ko azaroaren 27an. Ekarpenik, aldaketarik ere ez, beraz, 158. puntura pasatuko ginateke, proposamena La Terraza izeneko udal eraikineko ustiapen zerbitzuaren emakida kontratuari zigorra ezartzeko. Bat puntua. Batzordearen proposamena, erabaki proposamena hau da. Lehenengoa, Saren 21 SL Ostebus Servicios Hosteleros SL Unión Temporal de Empresas, anagraman UT Explotación La Terraza, aldi baterako enpresa elkarteari 1.000 euroko zigorra ezartzea La Terraza izeneko udal eraikina ustiatzeko zerbitzuaren emakidan 3 hileko kanona 2004ko azaroa eta abendua eta 2025ko urtarrila ordaintzeko bete beharra ez betetzeagatik. Hori guztia ez betetze batzuengatik, beste zehapen prozedura batzuk astearen kaltetan izan gabe. Bigarrena, kontratista jarritako behin betiko bermean gainean ordaindu beharko da zigorra. Horretarako ebazpen hau kontu hartzailetzari eta udal diruzaintzari jakinaraziko zaie bermeak konfiskatzeko ezarritako zehapenaren mugaraino. Kontratista 1.000 eurotan berritu edo handitu beharko du bermea, egikaritzen denetik 15 eguneko epean, bestela kontratua zuntziarazteko arrazoia izango du. Hirugarrena, ebazpen hau kontratuaren esleipidenaren jakinaraztea, halaber ondare txailari jakinaraztea. González jauna. Egunon, bueno, el pleno anterior se acordó iniciar... Aurreko planean, erabaki genuen, kanonan 3 hilabete ez ordaindu izanagatik izunketa prozesuari hasiera ematea, eta espedientean araututa dagoen bezalase prozesuarekin jarraitzea proposatzen dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi. La Terrazare taberna kanona ordaindu gabe darama hainbat denbora eta hilabete daramatzagu egun gogoeraren inguruan hitz egiten eta beste behin udal gobernuari honek bere horretan estaiatu dio eta ez dago atzera bueltarik. Azken finean honek erakusten digu nola funtzionatzen duen momentu honetan udalak eta udal gobernuak oro har, ezta? Kontuak fiskalizatzeko orduan. Eta ez da adibide bakarra. Ogasun arloan, azken urtean, 7 milioiko zor preskribatua izan dugu, ezin izan dugulako diru hori bildu. Beraz, ez gara zor txikiez ari, trafiko arloko zor txikiez, edo zergak bildu ez izanaren ondorio sortutako, ez 1,5 milioi zorrak konstruktorekin. Golfeko kanonaren kasua ere hortxe dago. Ez dakigu jada hasi diren ordainagiria bidaltzen, baina badaukagu baita ere orain La Terraza tabernaren kanonaren ordainketa falta urte betez. Beraz, guk zehapen hau ezartzaren alde bozkatuko dugu, hala dagokiolako, pleguetan jaso bezala, baina ez da ezer berria. Guztira zehapen guztiekin 5.500 euro izango die eta 6.000ko zorra dute. Beraz, honek ez du konponbide handirik ekarriko egoera honetarako. Eta zer kezkatzen gaitu gehien?
Eta nire ustez udal gobernuak badu horretan ardura osoa. Nola heldu gara egoera honetara? Hainbesterako inpagoak egotera. Eta ez da erabakirik hartu horren inguruan. Lehenik eta behin, zatika ordaintzeko aukera eman zen zor baterako, baina behin betiko bermea 3 aldiz handiagoa da. Eta hala eta guztiz ere, egoera atzeratuz joan da, pilatu egin dira zorrak eta beste 300.000 euroko zorra daukagu, 600.000 guztira, interesekin. Eta pasaden hilean atera zen argitara hau, ona zehapenaren kontu ekarri zenean, ez zegoelako zehapena ezartzeko epe gehiagorik. Beraz, uste dugu ardura bat badugula eta, atzeratu egin dela hau gehiegi. Hainbesteko zorra ezarri da, aipatu izan da kezka dagoela lanpostuak mantentzeko eta logikoa den bezalase bat gatoz, kezka horrekin. Enpresaren zorra zifra hauetara iritsi denean, garantia edo bermea 6 aldiz gainditzen duenean, bai, erabakiak hartu behar dira, baina lehenago denboraz. Eta lehen esan bezala zer erakusten digu honek funtzionamenduaren inguruan errepikatzen dela, beti berandu, beti gaizki, beti improvisazioz, eta, azkenean argitara ateratzen da pastel guztia, kasu honetan 600.000 eurokoa. Eta hauxe da kudeaketa eredua udal honetan, eta uste dugu aldatu egin behar dela. Eskerrik asko, beste norbaitek, Rodríguez jauna. Gure ustez puntu honek eta aurrengo hirurek ederki erakusten dute zeitzuk diren EAJaren egiteko erak. Ez da normalean traketzak, informazio argirik gabekoak, irizpiderik gabekoak eta berandu, beti berandu egia esateko. Isun hau urriko osoko bilkuran azaleratu zen, Latabernaren egoera pleno honetan, baina kontzezioaren egoera oso atzetik zetorren, eta gu hilabeteetan egon gara horren inguruan galdezka, eta jaso dugun informazioa ez da inolako informazioarik jaso. Eta hilabeteetan egon garela langileen egoeraz galdetzen, eta erantzunik gabe ibili gara. Eta horrian, etortzen zaizkigu 1.000 euroko isuna proposamen bat, ointxe da berretziko duguna, baina udalari enpresak 600.000 euro inguru zor zizkion, baina zeuek urrian horren berri etzen duten eman. Urrian esan zen diguten zorra 260.000 eurokoa zela. 300.000 horiek adostuta zeudela, erazatituan ordaintzeko horren inguruan etzen duten ezertxo ere esan. Y en octubre nos dijisteis también. Eta urrian esan zenuten baita zorra 160.000 eurokoa bazen ere, zerga bakarra azaroa eta abenduagaiti 2024 gaiti jarri altzela gainerako hilabeteetarako, izapideak bukatu arte itxaron beharra zegoela eta orain badirudi, zehapen bajarri daitekela, otsaila, martxoa, apirila, maiatza, ekaina, uztaila, abuztua, iraila eta urriagatik, hori ze datorrelako urrengo puntu. Beraz, hilabete batzuetan beste izapide batzuk egiten dira edo urrian norbaitek gezurra esan zigun. Izan ere, hemen ez diguzu esan, ez da zein den zehapen honen helburua eta urrengoena, eta ondo legoke hori esatea. Gezurretan eta gezurroiek eraman zintuzten azkenean aurreko azaroko osoko bilkuran egin zenuten erridikuloara, erridikulo benetan oso esanguratzua, ze oso argi gusten zuen nola da zeuen egiteko erak, baina ezke gero gauzak zeharo aldatu behar dira. Hau oso atzetik hasi izan hau txartu egiten, osea, ezin dana da 19.000 euro ez ordaintzeagatik 500 euroko isuna jartzea, eta hori da zeuen proposamena. Askoz be garestiago izaten da udaletxe honetan, adibidez, barazkiak saltzea Romoko kaletan, udalari 20.000 euro, ia 20.000 euro ez ordaintzea baino. Eta hori benetan ulergaitza da. Batzordean teknikariak
argi utzi zuen, pleguak oso txarrak dira eta nabarmen hobetu daitezke. Eta plegu horiekin onartu zana, oso agerian zegoen merkatutik kanpoko kanon bat onartu zela. Entonces, al final decimos que... Beraz, ze gertatzen da hemen? Elkarrekin Podemoseko ordezkariak esan du. Hau, hasieratik gaizki kudeatu da, eta ez urritik edo azarotik, 2024tik. Bide batez, 2024ko azaroan berriro ordainketa faltak hasi zirenean bazegoen aurrekaririk, aurretik ere inpagoak egon ziren. Eta zer egin zenuten? Ezerrez. Baina okerrena da zelako argumentuak entzun ditugun hemen. Langilei erroa botatzea, ez duzu ezer egin, eta zerbait egin baduzue, ez duzue, jakinarazi egin barzenean. Eta okerrena da argumentua, bueno, baina zehapenekin eta dana ordaindu digute. Hori bitan entzun dugu. Hori ezin da argumentua izan, lehenik eta behin ordaintzeko daude sinatzen diren kontratuak, ez gehiago edo gutxiago. Bete behar da sinatutakoa. Eta sortzen den sor bakoitza, izapide administratibo bat sortzen ari da ziurrenik asko gainditzen duena 500 euroko multa hori. Eta esan dugu, udal honek pazientzia handia du enpresa batzuekin. Epeak ematen dizkie, zorrak eta zorrak albidetu, eta gero oso pazientzia gutxi herritarrentzat. Eta hori benetan ezin da saldu. Deitoragarria da. Guk babestuko dugu proposamen hau eta hurrengo hirurak ere bai, baina berriro diogu honek argi uzten duela zeinen kudeak eta txarra egiten ari zareten legegintzaldi honetan eta beste batzuetan udal honetatik. Beste norbaitek, Zorrilla Lekerika jauna. Muchas gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate Andrea. Egunon, guk geuk ere baiezkoa emango diogu puntu honi eta hurrengo hirurei baita ere. Baina kritikoak izango gara udalaren kudeaketagatik. Udal gobernua gaizki eta berandu ari da jarduten. Berandu, gure uste dugulako azken helburua, aurreko batzordean esan zen bezalaze, kontratua ezerestea izan behar da. Eta gaizki jardun duzue, aurreko hilean denbora galtzen egon ginelako okurrentzia honekin, eta Bildutik esan dute, txapuza bat izan da hau. Eta eztabaidatzen egon ginen gero, ez diguzue informaziorik emon zor zatikatuaren inguruan, eta horregatik ordainketari baiezkoa bozkatuko diogu, azken finean kontutan hartu behar dugulako, 2024ko azaroaz geroztik zorra daudela, eta ostekoak ere bai, eta hori ordaindu behar da. Baina gure ustez, hau lehenago egin behar zen. Baina baiezko bozka emango dugu. Eskerrik asko, beste norbaitek, Campillo Andrea. Egunon alkate Andrea, eskerrik asko, egunon guztioi. Este ayuntamiento... Udal honek enpresak esan beharrekoa entzun du. Enpresaren handik hurbil egon da eta irtenbidea bilatzen saiatu da, zerbitzua bideragarri izaten jarraitzeko, baita langileria ere. Eta kontzienteki eta arduraz egin dugu. Eta hori ze aurpegiratzen diguzue, argi eta garbi esango dizuegu. Aurpegi bikoitzarekin ari zarete. Beste gatazka batzu ez ari garenean esate baterako. Lorezaintzako langilez eta bar. Exigitzen diguzue entzutea, hitz egitea, ulertzea eta konpontzea, baina kasu honetan, zer eskantzen diguzue hain zuzen ere? Inorez entzuteko, gogor jardutea, suposatzen dut batzuek horri esaten diotela koherentzia, izan ere hasieratik gogor jardutea ez ditzateke bidezkoa edo ausarta izango erraza, bai. Baina, badakigu errazena dena ez dela beti hoberena. Gaur hemen ez ginen hemen egongo, beste modu batera jardungo bagenu. Instituzioa babestu egin beharko liuke enpresa eta atea itxi ordez. Baina ardura publikoa heldu duzue. Eta badakigu zer den domino efektua eta horregatik hain zuzen ere arduratsuak izan gara. Langileekiko, beraien jarduera ekonomikoarekiko.
instituciones se nos exige algo más. Instituzioi gehiago eskatzen zaigu, prentsako titularrak baino gehiago. Buscar soluciones Eta irtenbideak bilatzea ez da ahulezia bat, gobernatzea da. en comisión de parte de mi compañero Eta batzordean azaldu zitzaizuen. que no les importa. Baina batzuei antza, etzaile interesatzen. Enpresak ja 1,5 milioi inguru Un cálculo muy sencillo ordaindu du. Eta kalkula eginez gero, badakigu kanona 3.000 euro ordaintzaren pareko izango litzatekela. Esto no ha sido una barra libre. Hau ez da barra libre bat izan. Las sanciones se aplican y las aplicamos. Zehapenak aplikatzen ditugu bai, baina No koherentziaz. sé por qué dice el señor Benito que iban a prescribir. Eta Benito jaunak ez daki segaitik esaten zuen preskribatuko zudela. Rodríguez jauna, ez dakit nori galdetu diozu langileen egoerari buruz, niri ez gitzienez. Pero existen derechos Baina badaude eskubide batzuk araudian jasota daudenak, basatika ordaintze esate baterako eta badriduri deseroso egiten zaizuela, baina berriro diogu frakzionamendu hori hile betetzen da. Gero hori bai, egungo ez betetzeak daude. para la viabilidad de la empresa en la situación actual. Eta hori egia da kanonak bideragarritasuna ere, oztopatzen duela, baina ez daukagu erremintarik bestelako zerbait egiteko. Gure obligazioa esen zehapenak zigorrak improvisatzea ondo kudeatza baino, eta esperientzia horretatik atera dugu ondorio bat, guztiok ados gaude. Hobetu bar dira pleguak, Para que una situación así no vuelva horrelako zerbait berriro ez gertatzeko. a lo que ha hecho. Eta hori zedain zuzen ere udal honek egin duena. Y las siguientes nos abren la puerta para rescindir el contrato. Zehapen honekin eta ondorengoarekin kontratu azken dezakegu eta Bermeobekin kontratu berri bat atera. Eskerrik asko. Besterik gabe bozketara pasatuko gara. Aldeko bozkak aho batez onartua geratzen da. Eta honez beste 159. puntura pasatuko ginateke proposamena La Terraza izeneko udal eraikineko ustiapen zerbitzuaren emakida kontratuan zigorra ezartzeko prozedura hasteko bigarrena. Batzordaren proposamena, erabaki proposamena, uda lehenengoa, Sabeno 21 SL, Ostegu Servicios Teleros SL, Unión Temporal de Empresas, 1.500 euroko zigorra ezartzeko prozedura hastea La Terraza udalaren marekina ustiatzeko zerbitzuaren emakida kontratuan irudiko kanuna ordaintzeko bete beharra ez betetxaketik. Ebazpen hau, kontratu deitu zaion aldi baterako enpresa elkarteri jakinaraztea diruzaintzaren ziurtagiraren kopiarekin batera eta 10 egun balioduneko entzunaldi izapidea ematea jakinarazpena egin eta horrengo egunetik zenbatzen hasita bere eskubideari komeni zaiona alegareza. González jauna. ...149, 150 y 151... ¿cómo explicarlo? Esan bezala 159, 150 eta 151 puntuak batera doaz, eta juridikoki jasanezina den egoera bat antolatzen ari gara. Emakidadunak ezin izan du kontratua bete eta horregatik udalak esku hartu behar du interes publikoa babesteko eta zerbitzua bermatzeko. 3 puntu hauek ordainketa desberdinei egiten die referentzia eta arau hauste larri gisa tipifikatu daude. Beraz, legeak ezarritako prozedurak jarriko ditugu martxan. Entzute tartea ireki eta beste prozedura tartan jarritargi eta garbi diot gure borondatea da hau konpondu eta berriro lizitatzea. Horregatik, lanean ari gara pleguak hobetzeko, batzordean esan genuen bezalase, eta Getxo Kirolaken artezkaritza batzordean esan genuen bezalase, eskaintza ekonomikoki bideragarriak ez diren eskaintzak ekiditeko gehien bat. Eta posiblez bada, berme refortzatuetara joko dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek? Rodríguez jauna. Sí, yo toco hablar, porque... Nik hitz egin behar du, ba? Lo aguantan todo, ¿no? Hitzaldiek hemen, denaren aurka egiten dutelako. ¿Qué pide la oposición? Ze eskatzen du oposizioak? Gardentasuna, hasteko. Tampoco es que sea mucho pedir, ¿no? Ez dugu asko eskatzen, informazio pizka bat, gardentasun pizka bat, urrian etorri zenean lehenengo zehapen hau osoko bilkurara, esan nahi zuen, zituela beste 300.000 euro sorpetuta, hori da gardentasuna, informazioa ematea. EAJak esan digu kontziente dela eta ardura hartu duela.
Eta hasieratik jardutea nahi dugun ez, hasieratik ez, baina enpresa honek ordaintzeari utzi zion 2021ean, 2022an, 2023an, 2024koa ez da lehena adibidea. Baina hasi zen zorra zatika ordaintzen, baina aspalditi dator. Beraz, zuen diskurtso hauek, kontziente izan zaretela arduratsuak, ikusi beharko da, beraz. Hasieratik zorrotzak izatea, ez, baina hau ez da hasiera. 300.000 euroko zorra pilatuta zeukaten. Eta nun galdetu dugun langileena? Ez dakizun honegon zinen, baina batzordetan. Duela 2 urtetatik dator hau. Batzordetan galdetu dugu, igual zu ez zinen adiegon. Eta gero, langileak eskatuta daude enpresaren bideragarritasunaren inguruan. Kontua da, enpresa honen lana ez dela mugatzen horra, gauza da emakida eta gero ze enpresak duten sarbidea emakida horretara. Eta enpresa horiek bideragarritasun jakin badute. Momentuz, beste ostalaritzako negozio batzu mantentzen dituzte udalerrian, beraz. Nik, Álvaro González ordezkariak esandako azken gauzari ondo deritzot, hitzarmen badago eta saiatu behar gara, langilekin egoten, baina 5 urteren ostean ordaindu gabe egon ondoren arduraz eta kezkaz hitz egiten etortea ona, ez da oso sinesgarria. Galdetu izan dugunean, zerbait egiten ari zineten ez duzu ezer esan. Beraz, pasaden egunean esan nizuen, langileriaren egoera ez dakit ezer egin duzuen horren inguruan, baina gardentasuna eskatzen dugu, gardentasuna, ardura eta gauzak argi esatea. Hau bezalako zerbait badago eta aurrekin behar badiegu, aurrera, baina informazio eman zatika baizik eta osorik. Egoera osorik kontsidatu alizateko. Eta sistematikoki ez duzu horrela jarduten, hori eskatzen dut. Eta ardura, baina benetako ardura, ez hitz solteak. Eskerrik asko, beste norbaitek. Beraz, bozketara pasatuko gara. Proposamenaren aldeko bozkak. Hau batez. Onartua geratzen da. Eta honez beste, 150. puntura pasatuko gineateke. Proposamena La Terraza izeneko udalerekineko ustiapen zerbitzuaren emakida kontratuaren zigorra ezartzeko prozedura hasteko 3. Lehenko proposamena bera, baina orain egokituta beste 3 hilabete ezberdinari. Hau da, maiatza, ekaina eta uztaila, aurtengo maiatza, ekaina eta uztailekoa. González jauna. Repetir solamente para que se abra el turno de palabra. Ez, hitz egiteko txanda irekitzeko besterik ez. Benito jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, aurreko puntuan entretenitu egin naiz, dokumentazioa berrikusten ari nintzelako mugikorrean hainbat gauza. Nik esan dut, zeapena jartzen zela instrukzio fasea bukatzear zelako hori esan zenutelako aurreko hilabetean, edo behintzat nik hori ulertu nuen, baina ezin dut egia esan verifikatu. Ez bada zuzena, bueno. Hala eta guztiz ere, esan zitzaigun, ea oposizioak zer eskatzen dugun, eskatzen genuen lorezaintzako kontratuan zate baterako malgutasuna, entzunalizatea, eta hemen zorrostasunez jardutea. Ez dago alderik, lorezaintzako kontratuan entzutea eta malgutasuna langilekiko hori zen nahi genuen. Ez genituen entzun ere egin, bilera bat ez zitzaien eman. Eta enpresarekin bai eskatu genuen bilera bat. Ez zutelako eseri ere egin nahi. Plantillarekin negoziatzera. Azken finean kezkatzen gaitu langileriak, La Terrazako langileriak. Baina ez dakit beraiekin egon zareten harremanetan. Behar bada baietz esango duzue, baina harrituko nintzateke. Izan ere, hau gertatu aurretik, EH Bilduk birritan edo galdetu zuen La Terrazaren kontu hau zein egoeratan zegoen, zurrumurrua zeudelako, itxi dezakeela, eta baina ez duzu ezer esan, eta beraz hortik ulertzen dut, etzaretela egon langilekin. Beraz, kezka ez da horren handia zuen partetik.
Eta, bueno, más firme. enpresarekin zorrotzagoak izan behar zineten, eta errealistagoak izan ere berriro diot. 600.000 euroko zorra metatu dute. Urtebete egon dira zorra pilatzen, zatikatu gabe. Beraz, uste dut, epe hori luzeegia dela. Eta honek ez du konponbide errazik izango. Askoz lehenago esku hartu beharra zegoen. Espero dugu bukatzea, baina ea nola bukatzen den hau, ea 600.000 euro hauek bueltan jaso daitezkeen, baina hurrengo plegurako bai kontutan hartu beharko dugu. Gehiago erreparatu beharko diegu beste eskaintza batzuei, arrazoizkoagoak direnei. Rodríguez jauna. Sí, ya solo quiero aportar un dato. Bai, datu bat ematearren bakarrik. Erantzungo du testuinguruarekin. Begira, galdetuko dugu. Baina galdetu genuen jada martxoan. Gobernu taldeak zesan zigun, nik ere entzun ditut zurrumurru hoiek, baina ez dago inongo idatzirik edo probarik horren ingurukoa. Ez da eskaera formalik aurkeztu, ez da bilerarik egin. Beraz, aurre ikusten diren neurriak esleipen pleguetan datozenak dira. Bermearen ingurukoak, bermearen kasua, emakida usteko arrazoiak kontratuan jasotakoak izan beharko dira. Eta bakante geratzen bada kontratua, bai, bakasu horretan beste lizitazio bat egingo genuke. Ni behintzat, ez dudalako ikusten, ostalaritzako langileak kontratatzearena. Bestalde, kolektibo honek ikusita nola eragiten dien kontratuei subrogazioa egiten duela, lege aplikatuko da. Nik uste dut hau ez doala eskutik aurreko diskurtsoarekin. Beraz, bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak. Hago batez, onartua gelditzen da, eta azkeneko puntura pasatuko gineateke, 151. puntua, proposamena, La Terraza izeneko udal eraikineko ustiapen zerbitzuaren emakida kontratuaren zigorra ezartzeko prozedura hasteko 4. Batzordaren erabaki proposamena da beste aurreko puntuaren bardina, baina hau lotuta abuztu, iraila eta urriko errentak ez ordaintzeagatik. González jauna. Hitz egiteko txanda irekitzen nahi dut. Ez? Campillo Andrea. Bai, bukatzeko. Nik esan dodana da, niri inork ez didala galdetu. Hor arte, horritziko dut. Y le pido respeto en las formas. Eta respetu eskatzen dizu Rodríguez jauna formetan. Ez da adien nintzela egon, ziurrenik enintzen batzorde horretan egon, logikoa den bezalase. Solo por terminar. Eta bukatzeko, Habría sido eskudeatzea izango litzateke modu bidegabean zerbitzu hau bertan bera ustea pandemian. Ez entzutea izango litzateke langileak etxera bidaltzea inongo alternatibari gabe. y no actuar. Eta ezer ez egitea, eta eginda, esku hartu da, zuek ezetz uste duzuen arren. Beste alde batera begiratzea izango litzateke, eta arazo hor zegoen, saiatu gara negoziatzen eta konta hau bideratzen. Berriro diot, horixe da gobernatzea, ez bakarrik zeapena jartzea. Eta udalau ez dago hemen zarata egiteko bakarrik, babesteko eta zaintzeko. Zorrostasunez kudeatzeko zerbitzu publikoak. Eta hori egin dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko, beraz bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, hago batez, onartua geratzen da. Eta honez beste, 152. puntura pasatuko gineateke, proposamena 47/2007/2025 eta 43/2053/2025 zenbakia duten sarrera erregistroko kreditu gehigarrien hasierako onarpenari aurkeztutako alegazioak izapidetzeko ez onartzea. Batzordaren proposamen hau da, ez onartzea izapidetzeko
Angel José Cervantes Martín jaunak aurkeztutako alegazioak ez duelako betetzen bere idazkietan aipatzen dituen kreditu gehigarria emateko espedienteetan alegazioak aurkezteko legitimatutako interesdunaren izaera. Bi erabaki hau eskatzaileari jakinaraztea eta udaleko kontu hartzailetzari helaraztea. Uriarte jauna, Egunon, eta egu berrion, ja biharko begiratuz. Eskerrik asko, alkate Andrea. Proposamena aurkeztutako alegazioak izapidetzeko sonartzea da, eta arrazoia sinplea da, alegazioak aurkeztu dituen pertsonak ez dolako betetxe legitimatutako interesdunaren baldintzak. norbaitek hitza, ez, beraz bozketara pasatuko gineateke, aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, EH Bildu, PSOE eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontrakoak ez daude, abstentzioak Partido Popularra. Eta honez beste, 153. puntura pasatuko gineateke, Puerto Deportivo Labragetxo S.A. sozietatearen administrazio kontseiluan udala ordezkatuko duen udalkide bat izendatzeko proposamena. Batzordearen proposamen hau da, Puerto Deportivo Labragetxo S.A. sozietatearen akziodunen batzar nagusiari proposatzea Francisco Javier Elorza Ormaetxe jaunaren izendatzea udalaren ordezkari sozietatearen administrazio kontseiluan. Eguren Anderea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egun on guztioi. En este punto del orden del día... Gaio zerrendaren puntu honetan, ari gara proposatzen, alkatetzatik, akziodunen Puerto Deportivo de Labragetxo sozietatea izendatzea Francisco Javier Elorza Ormaetxe udaletxearen udalaren ordezkari gisa iraungi egin baita bere aurreko izendapena kargu horretan bertan. Eskerrik asko. Norbaiteke hitza, ez, beraz bozketara pasatuko gineateke, aldeko bozkak, hau batez, onartua geratzen da. Honez beste, 154. puntura pasatuko gineateke, bozeramaileen batzordeak 2025ko abenduaren 3 Euskararen nazioarteko egunari buruz onartutako adierazpen instituzionalaren berri ematea. Bozeramaileen batzordeak 2025ko abenduaren 3 hau batez hartutako adierazpena. Euskararen nazioarteko eguna 2025 adierazpena. Euskara bide luzea egin du. Luzeen agian, Europan zaharrenean. Eta ere bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua, zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena, milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta alegin. Norbanakoen indar isilak, belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharrak gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutzi genuen. Isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazten hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek, ordea, zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregaitik unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisorako bide berria jorratzeko unea. Aisialdetik lan munduraino eta norbakunakotik erakundetaraino euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belanaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Euskararen bizi berritzi prozesuari segurtasuna emateko indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerri beroena urte luzez euskara bizi, euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu onaino. Eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du.
Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari dizdira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari eta euskararekin edonori. Ate berria zabaldu eta lur zoru berriak landuko ditugu denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakus diezagula aurrera nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea, guztion baitan baitago euskararen jauzia, zugan, nigan, gugan. Norbaitek hitza? Bai. Egunon guztiei. Entzun berri dugu adierazpena alderdi guztiek sinatu dugu, bai. Eta horrek, teorian behintzat, getzon denok euskararen alde gaudela erakusten du, edo erakutsi beharko luke. Baina horrek ezin ditu diskutatu benetako oso jarrera ezberdinak. Adierazpenak, azken finean adierazpenak sinatzea erresa da, euskararen aldeko erabakiak hartzea ordea ezainbestea. Testu hau entzun da, edonok pentsa lezake gure udalean hizkuntza eskubideak bermatuta daudela, baina badakigu hori ez dela horrela, eta euskararen kontrako oldarraldian sartua gaudela bete-betean. Azken garaian ikusi dugu nola hizkuntza eskakizunen inguruan atzera egiteko erabaki politikoak hartu diren, eta erabaki politiko horiek ez dira neutroak. Zuzenean eragiten diote euskarak udal honetan duen presentziari, zuzenean murrizten dituzte herritarren zein langileen hizkuntza eskubideak, eta gainera nobedabide bakarrean joan dira euskararen kaltetan. Bestalde, badago, euskara sistematikoki zalantzan jartzen duen jarrera politiko bat, eskubide bat dena inposizio gisa aurkezten duena, baina, diskurtso hori ez da berria, eta ez da kasualitatea ere. Euskararen normalizazioaren aurkako jarrera zuzena eta esplizitua da, eta bai, sinatu zuten. Eta badaude, euskararen alde agertzen direnak, beti ere, euskarak ez badie trabarik egiten, noski. Kulturara, folklorera edo simbolismora mugatu nahi dutenak. Euskara eskubide gisa tokia eskatzen duenean edo eguneroko funtzionamenduan erdugunean jartzen denean, orduan hasten dira eragozpenak. Horrek badirudi molestatu egiten duela, eta bai, horiek ere bai, sinatu zuten. Euskararen alde egotea ez da neutrala. Euskararen alde egoteak ondorio politikoak ditu, eta ondorio horiek hartzeko prest egon behar da. Azken finean, zer balio du adierazpen honek, ondoren hizkuntza eskakizunak ahultzen badira. Zer balio du euskararen aldeko testu batek, gero, euskara lan hizkuntza izateko baldintzak bermatzen ez badira. Zer balio du adostasun honek, eguneroko jardunean euskara bigarren mailara kondenatzen bada. EH Bildun konpromiso argia da. Euskarak behar dituen baliabideak, eskakizunak eta erabakiak defendatuko ditugu deserosoak badira ere. Ez gaurko adierazpenean bakarrik, baizik eta urteko 365 egunetan. Abenduaren 27an, Euskalgintzaren Kontseiluak arratsaldeko 5:00 Miribilan burutuko duen ekitaldian egongo gara, eta dei egiten diegu euskaltzale guztiei bat egitera. Euskaltzaleon indarra eta batasuna erakusteko, eta euskal jendarteari oso mezu argi bat helarazteko. Hizkuntza politiketan ezinbestekoa eta premiazkoa da jauzi sendo eta ausarta ematea. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Aurrera egingo dugu beraz. 155. puntura pasatuko gara. Udalaren eta erakunde autonomoen 2025ko 3. hirileko aurrekontuaren burutzapenaren berri ematea. Batzordearen proposamena, hau da. 2025ko 3. hiruhilekoari dagokion aurrekontu orokorraren exekuzio egoerak jakitun geratzea, zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dagoa. Norbaitek hitza? Ez? Barañano jauna?
Egunon guztioi. Hirugarren hiloreko aurrekontu exekuzioaren dokumentua aztertuta, ondorio nagusi bat oso argi geratzen da. Arazoa ez da puntuala, ez da arlo jakin batekoa ere, arazoa egiturazkoa da. Lehenik eta behin, azpimarratu behar da, jaso dugun dokumentuan partida handiena hirigintza plangintzari dagokiola. Hau da, udalaren politika estrategikoenetako bati, hiri ereduari, etxebizitzari, plangintzari eta etorkizuneko garapenari. Eta hain zuzen ere, pisu ekonomiko handiena duen arlo horretan, bertan ikusi dugu, zin den udal gobernu honek duen arazo nagusiena, exekuzio maila basua, kreditu asko geldirik eta aurreko ekitaldietatik datozen partiden pilaketa. Baina arazo hau ez da hirigintzara mugatzen. Eredu bera errepikatzen da beste programa batzuetan ere, modernizazioan, informatikan, gobernu irekian eta kudeaketa orokorreko hainbat partidetan. Kasu askotan egoera bera da, kreditua badago, konpromisoa eginda dago, baina benetako gastua ez da exekutatzen, edo oso mailo basoan geratzen da. Are kezkagarriagoa da ikustea egoera hori ez dela urte asko honetakoa bakarrik. Aurreko ekitaldietatik datozen kreditu askok oraindik indarrean jarraitzen dute. Urteak daramatzatea arrastaka, eta ez dira benetan gauzatzen. Horrek argi erakusten du arazoa ez dela epe kontua, baizik eta plangintza eta exekuzio gaitasunaren arazoa. Aurrekontua ez da paper ariketa bat, aurrekontua tresna bat da. Proiektua gauzatzeko, inbertsioak egiteko eta herritarren beharrei erantzuteko. Horregaitik, gure ustez, beharrezkoa da aurrekontu errealistagoak izatea, exekuzio ahalmenik bat etortzea, eta urte batetik bestera kronifikatzen diren partida eta inbertsio horiei behingoz irtenbidea ematea. Bestela, urtero egoera bera errepikatuko dugu. Aurrekontu handiak, exekuzio txikia eta dirua geldirik, herritarrek, zerbitzuak, etxebizitza politikak eta inbertsio errealak behar dituzten bitartean. Haindak azkarra udal gobernua duen kudeaketa ahalmen non aurten, oraindik urtea iztear dugula, ez digute aurrekontuak aurkeztu. Beraz, argi dago, gobernu honek ez daukala ezer kudeatzeko ahalmenik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, norbaitek hitza, Uriarte jauna. Eskerrik asko, Kataldrea. Bueno, EH Bildutik hitz asko entzut dugu. Y la verdad es que cuando se habla de una ejecución presupuestaria al tercer trimestre eta hiruhilekoari dagokion exekuzioaz ari garenean, nik zenbakiak bakarrik aipatuko ditut, oso zenbaki gutxi. Baimenak, hau da, baimendutako gastoa. Akitaldian 175 gaindituta dagoenean, 100-enera iritsi da. Eta xedapenak edo erabili dena 183,5koa da. Urtearen hirueren 175 eta orain 93,5, hau da. Ekitaldia amaitzean hasierako kredituen 100 gaindituko dugu. Nahi duzuena esango duzue, baina zenbakiak argiak dira. Inbertsioak, hasierako kredituak, baimenduta daude, baita soberakinaren inkorporazioak, ez bakarrik aurrekontuan onartutakoak, baizik eta aurreko urteetakoak. Legegintzaldia amaitzen ari da, eta ekitaldi honetan, barne hartuta soberakinen inkorporazioak 26 milioi eurora iritsi da, eta guztizkoa 30 milioikoa zen. Disposizioetan 170 gaude. Hau da, ekitaldiaren bi eren egin dira, eta betetze mailaren 86an gaude. Nahi duzuena esan dezakezue, baina zenbakiak argiak dira. Guztizko gastua 100 eta 83,5 ekitaldiaren bi eren bete direnean. Beraz, beste puntu batera pasatuko gara.
156. puntura, kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontu aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, 157. puntura pasatuko gara, kreditu finalista gaitzen bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, aurrera egingo dugu, 158. puntua, udal diruzaintzaren hiruhileko txostenaren berri ematea. 15/2010 legearen 4. artikuluan xedatutakoa bete beharrez. 2025ko 3. hiruhilekoa. Norbaitek hitza? Ez? Beraz, mozioen atalera pasatuko gara. 159. puntura, Popular Udal taldearen mozioa, udal lorezaintza kontratua lotetan banatzeko erabakia deuseztatzeari buruzkoa. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos. Eskerrik asko, alkate Andrea. Aurreko 2025ko abenduaren 2 udaleko tokiko gobernu batzarrak honako hau onetsi zuen 329 puntu gisa. Udalerriko berdeguneak eta udal lorezaintzari lotutako elementu guztiak, baita galtzadaren ertza, espondak, arekak eta udal estraden mugak ere garbitzeko, kontserbatzeko eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua hastea eta pleguetako 2. faseari dagokion proiektua onestea, hori kontratatzeko eta gastua baimentzeko 4 milioi euroko zenbatekoarekin eta 18 hilabeteko egikaritza epean aipatutako lizitazioan, udal honen 2. kontraturik handiena 3 lotetan banatzea erabaki dute eta kontratuaren iraupena 18 hilabetera murriztea, adjudikazio horretan osoko bilkuraren kontrola saihesteko. Lizitazio horrekin udaleko gobernu taldeak lehengoetara itzuli da eta berriro ere osoko bilkuraren kontrola saiestu nahi du zerbitzu bat adjudikatzeko lorezaintza zerbitzua, alegia gure bizilagunean beste arazo sortzen ari dena. Hala beren kabuz eta bulegoetan ateak itxita honako hauek saiestu nahi dituzte. Alde batetik osoko bilkurak honestea kontratazio hori arautu behar duten baldintza teknikoetan eta administratiboen pleguak. Alderdi guztiek guztia gauden osoko bilkurako kontratazio mailak gardentasunez eta legezkotasunez gainbegiratzea aurkezten diren enpresa guztien eskaintzen irekiera, eta azkenik bertan bera utzi eginda osoko bilkurako onetsi behar izatea lorezaintzako kontratu handi hori. Adjudikazio horrekin gobernu taldea legez kanpoari da, argi eta garbi. Estatuko kontratuaren legeak ezarritakoa urratzen baitu. Lege horrek, berariaz debekatzen du kontratuak zatikatzea kontratazioaren inguruko baldintzak saiesteko zehazki honako hau dio. 89.2 artikulua ezin dira kontratuak zatitu beren zenbatekoa gutxitzeko publizitate baldintzak edota prozedura dagozkionak saiestearren. Hau da, lege honek berariaz debekatzen du gobernu taldeak egin duena kontratua zatikatzea kontratazioari buruzko betekizunak saiesteko alegia. EAJak gainetik kendu du osoko bilkura. Haiek nahi duten enpresa nahi duten moduan eta unean kontratatzeko. Bestalde zalantzarik gabe zerbitzua larrikik kaltetuko da. Lorezaintza zerbitzuen zati bat beste batzuetatik isolatuko baita. Horrekin batera osoko bilkuran beste gairen bat ere garatuko da. Horregatik guztiagatik Getxoko Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkezten du lehenengoa, baliogatu da tokiko gobernu batzarren 2025ko abenduaren 2ko 329 erabakia, eta bigarrena, Getxoko udalaren osoko bilkurako honetz ditzala administrazio kontratazioa arautuko duten baldintza teknikoen eta administratiboen pleguak, bai eta ondorengo adjudikazioa ere. Eta hirugarrena mozio honen berri ematea udal komunikabideetan. Gure mozioan esan bezala, hori, bueltatu da, gobernu taldea, goiengoa etzueneko gauzak egitera. Eta zer egiten zuen, kontratu handiak, lote txikitan zatitu. Horrela, ez zuten plenotik pasa behar, horrela, egin zuten Getxoko antzokia bizilauna kontra zituztela eta beste taldeak ere kontra zituztela. Megaproiektu hori epe luzera ikusi dugu ez dela Getxok behar zuena eta gobernuak edo ezingo zuela kudeatu. Eta horrela egin zuten antzoki hori hainbat epetan banatuta, hainbat urte geroago gauza bera egin nahi dute. Halako kontratu bat hainbat lotetan banatu. 18 hilabete geratzen badira ere legegintzaldia amaitzeko. Orduan nik esan nahi dut pleno honek edo osoko bilkura honek honetz ditzala hoiek danak. Kontratazio mailak ezingo baitu bestela adjudikazioen legezkotasuna egiaztatu.
Eta bestalde, lautetan eta denboretan banatzeak ez ikusi egiten dio lorezaintza zerbitzuaren kudeaketa kaskarrari. Egungo pleguetan ez dauden hainbat erabaki hartu dituzue zuek gobernuaren taldetik. Eta lorezaintza lehen etzegoen arazo bihurtu duzue. Beraz, kontratua zatikatzeko aukera etzegoen, ez dago egungo pleguetan, eta duela gutxi arte etzuen existitzen. 2.852.000 euroren truke adjudikatu zen. Eta kontratu hori hor dago, eta gainera badago lorezaintzako kontratu txiki bat. 2.924 eurokoa, badago Punta Begoñako beste kontratu txiki bat ere bai. Badago beste lorezaintza txiki bat Izarroko gotorlekurako. Eta badago beste garbiketa kontratu txiki bat ere. 5 kontratu txiki ditugu gauza bererako, hau da lorezaintza zerbitzuetarako. Hainbat enpresarekin. Eta orain, horietako bat nagusia, 3 zatitan banatu nahi dute langile eta enpresa desberdinekin. Horrek esan nahi du, 7 enpresa desberdin egongo liratekeela Getxon lorezaintza lanak egiten. Eta hori kontraesanean dago zinegatziak Getxo Kirolerako esaten zuenarekin. Berak esan zuen ez zela mantentze zerbitzua lotetan banatuko, horren aurka egin zuen, baina hori kontra esanean dago orain egin nahi dutenarekin. Eta zuek erabaki duzuenarekin bat, ez, 5 pertsona egongo dira, hainbat pertsonak egingo dute lorezaintza, beste batzuk ustuko dituzte zaborrontziak, eta hori akatsa da. Lorezaintza sasoiaren araberakoa da. Sasoi bakoitzean gauza desberdin bat egin behar da. Beraz, 12 pertsona egongo dira horretan sartuta. Eta mozketa lanak egin zitezkenean hori egingo zuten. Duela gutxi, erabaki pertsonal bat izan da, langileak hainbat zatitan banatu dituztela, eta erabakia izan da pertsonala, eta porrot etengabekoa izan da, eta jaso ditu gainera bizilagunen kexak. Lo quieren hacer de espaldas al pleno. Besteak beste, Getxoko bizilagunek esan dute zuhaitzak moztu direla, edo hobe esan da, ez direla moztutzen, eta aukera horiek konpondu beharrean betikotu egin nahi izan dituzue lorezaintza zerbitzu honen banaketarekin. Horrela, mozketa eperik ez daukan lorezaintzako kontratu bat ezin da kontrolatu. Eta mozketa sasoiko jarduera bat da, eta ondo antolatu bada, antolatu behar da, bestela ez dagolako kontrolik, ez dagolako kalitate bermerik. Horregatik, kontratuak eskatzen dugu izan dezala egutegi arregi bat, eta beharrak jaso ditzala, beharrak eta epeak ondo jasota, noiz moztu behar diren zuhaitzak, noiz moztu behar diren gauzak. Ez da xehetasun txiki bat, segurtasuna da, zuhaitzen segurtasuna eta osasuna baita ere. Estatuko kontratuen legea oso argia da. Mozketa eperik ez daukan kontratu bat, kontrolatu ezin den kontratu bat da. Ez bada mozketarako eperik ezartzen, nola bermatuko du udalak zerbitzua behar bezala ematen ari dela? Beste norbaitek, Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Nik gauza batzuk argitu nahi ditut, egia da, estatuko kontratuen legeak, 89.2 artikuluan esan dena, jasotzen duela. Ezin direla kontratuak zatitu, beren zenbatekoa gutxitzeko, baina hau ez da zatitzea, ez ditugu 2 edo 3 kontratu desberdin atera. Balio estimatuak lotoen guztizko hartzen du aintzat. Orduan, 6.000 eurotik bera baldin badago, ez dauka zertan osoko bilkuratik pasa. Baizik eta pertsona eskudunak egin dezake.
contrato de jardinería recién publicado no supera... Argitaratu berri den lorezaintza kontratuak ez du 6.000 euroko muga hori gainditzen. 3.000 euroak gainditzen ditu, beraz, legezkoa da kontratu hau tokiko gobernu batzarraren esku egotea. Baina, hala ere, bada azpijoko politiko-tekniko bat saihesteko eztabaida hemen plenoan egitea eta plenoaren kontrola saihesteko. Eta hori horrela da, eta horretan erabat argi ados gaude mozioarekin guztio konturatu gara lizitazio hau oso garrantzitsua zela grebaren ostean. Gure taldetik beti galdetu dugu azken hilabeteetan zer gertatuko zen kontratu berriarekin. Greba egunetik gora iraun zuen eta langileek hori greban egon ziren bere soldatak eta bere baldintzak hobetzeko. Eta guk nahi genituen pertsona horien baldintzak eta eskubideak bermatu. Baina aukera hori ez lapurtu egin zaie, 18 hilabetera murriztu delako kontratua eta ez da ohikoa. Ez, 3.000 euroko alde txiki horrekin, bai oso argi ikusten da, ze asmo politiko dagoen horren atzean. Eta loteetan banatze hau zigor bat da, udalaren zigorra plantillari, ezin da besterik esan. Ze plantilla geratu egintzen, esan, bere soldaten galeraren eta lan baldintzen murrizketaren aurka agertu zen, grebara joan ziren, enpresak ez zuen negoziazio kolektiboa egin nahi. Eta udalak etzen irmo agertu. Zer egin du udalak? Banatu eta irabaziko duzu, ez da? 51 langileko plantilla banatu egiten da, bere garaian denak elkarrekin egon ziren, bere grebako aldarrikatan, penetan, baina orain plantilla hori 3 taldetan banatu da. Eta hemendik aurrera, 3 enpresa baldin badira esleipendunak, baldintzak banatuta negoziatu beharko dituzte, enpresa bakoitzarekin edo lote bakoitzarekin. Enpresak zigortu bazuen plantilla, huelgangatik, ze plantillako ordezkariak gainera, bere esperientzia baino txikiagoko mailako gauzatara mugatu dituzte, Patronalak ja ez bazen gutxi, plantilla gaizki tratatzeko, udala ere batu egin zaio, lorezaintzako gure plantilla tratu txarrak emateko eta lotetan banatzeko azpijoko politiko-tekniko bat izateaz gain oso erabaki kaskarra da. Eta langileek ez dute zer irabazen erabaki honekin. Hau esan da, Elkarrekin Podemosetik uste dugu nahikoa dela. Oinarrizko zerbitzuak ez direla lizitatu behar, ez lorezaintza, ez garbiketa zerbitzuak, ez kontratuen legearen 130 artikuluak esaten duen bezala, eta nahikoa da prezio baxuak eskaintzen dituzten enpresai ematea kontratuak gero zerbitzu kaskarrak mantentzeko. Uste dut oso argi geratu dela, modelo horrek, eredu horrek ez duela balio, mozioaren alde bozkatuko dugu, ez gaude bigarren puntuaren alde, baina bai mozioaren alde bozkatuko dugu. Díaz Andrea. Egunon, eskerrik asko, Andrea. Bueno, el PP sostiene que ya se ha dicho, ¿no? PP alderdiak esan du lorezaintza kontratua legez kanpokoa dela, eta 18 hilabeteko eraupena izan da, udalaren kontrola saihesten duela, baina lotetan banatzea legezkoa da, batez ere lan desberdinak badira. Loteak hainbat zerbitzu biltzen dituzte, zerbitzu desberdinak, 18 hilabeteko
iraupena erabat legezkoa da. Gustatuko zaigu edo ez zaigu gustatuko, ulertuko dugu edo ez, planteatzen dena, baina ezin dugu mozio horren alde egin, ze desadostasunaren ordez legezko kanpokotasun aldarrikatzen dute. Iruditzen zaigu kontratu berriak hobeto dimentsionatzen duela gastua, espero dugu gastu horren zati bat langileen erosahalmena babestuko duela, eta ez murriztu. Pentsatzen dugu zerbitzuak hobeto ematea ahalbidetuko duela, hori baita herritarrek behar dutena. Aldaketa teknikoa pleguen aurkezpenean handia izan da, ikusiko dugu epe laburrera, ia planteatutako neurriek hobetzen duten zerbitzua ala ez, denbora behar dugu gauzak berregituratzeko edo aldatzeko, edo ikusiko dugu, azterketa bat ikusiko dugu, ikusteko nola garatzen den kontratua. Eta garrantzitsuena da kontratua lehen martxan jartzea, eta gu mozioaren kontra aurkeztuko gara. Beste norbaitek, Rodríguez jauna. Bai, gu hainbat urtetan eskatu dugu kontratuaren honen inguruko azterketa bat ikusteko zerbitzu hau era zuzenean eskaintzeko abantaiak zeintzuk ziren, hainbat urtetan ukatu duzue. Egia da, eskatzen genuenean hemengo zinegotziak guztiak ez geundela, baina gure ustez zinegotzien ardura eta herriarekiko errespetua eta gainontzeko zinegotzien ardura da bakoitzaren alderdiak defendatzea jakitea. Hortaz aparte, ados gaude Elkarrekin Podemosek esan duenarekin, hau da, hemen ez da kontratua zatitzen, loteak erabiltzearekin ados gaude, baina ere oso argi dago kontratu honetan bi helburu nagusi bilatu direla. Bata izan da plenoaren kontrola ekiditzea, eta horregaitik urte eta erdiko kontratua, horregaitik luzapen hori, eta horrek ez dakar soilik zuen erosotasun politikoa. Horrek ere badakar lan administratiboa gehitzea, ze kontratua prestatzeko eta kontrolatzeko maiztasunak mugatu egiten dira. Eta gero beste helburu bat egon da, eta da langilea. Eta orain Alderdi Sozialistako kideari igual eskapatu zaio. Reducir la conflictividad laboral. Pues eso parece que es lo que se ha querido. Hori nahi izan duzue kontratu honekin, dirudienez izan ere orain izango ditugu ofizialak peoi lana egiten, baina ofizial modura kobratzen. Eta hori saldu nahi diguzue kudaketa egokiaren eredu modura. Kontua da, loterik txikienean, loterik garbitzean daudela, greban egon ziren langileak, kasualitatean menda hori. Eta EAJaren diskurtso horretan langilearekiko kezka agertu da plenoaren hasieran, baina bukatu zaigu, jada ez dago horrenbesteko kezkarik antza, bitxia benetan. Izan ere egia da, Europar Batasunak bultzaten duela kontratuak loteka egitea. Tokiko enpresak sustatzeko modu gisa. Hori egia da. Loteak ez dira erabili behar, langileria banatzeko edo indarrak kentzeko, eta kontratu honekin hori egiten da. Kontratu batek benetan bere operatibitateagatik loteka zatitu nahi bada horrela egin izan ez denean, logikoena litzateke horren bestek eskatzen bagaitu langileriak, akordio batera iristea beraiekin ikusteko nola mantentzen diren beren baldintzak. Izan ere langileriaren baldintzak ez dira bakarrik soldataren araberakoak. Kontutan izan behar dugu, kasu honetan administrazioak zer nolako eragin zuzena duen enpresarekiko lan harremanetan. Eta hauze da, hain zuzen ere kontutan hartu beharrekoa zertarako, parte sindikala ahultzeko eta hori da, azken finean helburu bakarra, eta kontratuak daukan helburu bakarra urte terdian edo bian, beti egin izan den bezala da, hain zuzen ere, plenotik pasatu behar ez izatea. Eta jendeak nahi duena egitea kontratu honekin. Hori da errealitate bakarra, hemen ez dago beste errealitaterik. Guk berrio diogu. Azterlan bat nahi dugu. Zerbitzu honen bideragarritasunaren inguruan.
zuzenean eskaintzeak ea zelako bideragarritasuna dakarren. Hobeto banatuko litzatekelako aberastasuna langileriaren artean, eta gainera hobeto babestuko lirateke beraien lan baldintzak eta bizi baldintzak, baina ez diot jada zerbitzua publizitatzea, azterlana egiteko eskatzen ari gara. Azken urteotan badirudi hartutako formula ez dela hoberena izan. Kontratu konfliktiboa delako, eta ez langileriagatik. Konfliktiboa da lizitatzeko orduan jarritako baldintzagatik, emakidaren baldintzagatik, eta lizitazio irabazten duten enpresen baldintzengatik. Hor dago gatazka, beraz, guk ere mozio hau babestuko dugu. Ez gaude ados, argumentu guztiekin, Alderdi Popularren argumentu guztiekin, baina bai oinarrizkoenarekin, izan ere, saiakera eginda plenoaren kontrola saiesteko, argumentu faltsuekin, saiatu dira baita, hori plenotik kanpo uzten hau, loteka bere iztera hautatu da, teknikoki defendagarriak ez diren lote batzuk ateratzeko, parte sindikala instigatzeko, eta hori guri onartezina iruditzen zaigu. Eta hau egiten ari da udala, ez daki bere parte politikotik edo teknikotik, baina badirudi esaten dute langileriaren gandik eskatzen direla, baina gaur bai eta biharez. Interesen arabera. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Kanpio Anderea. Eskerrik asko, Alkate Anderea. Bueno, votaremos que no a esta moción. Guk mozio honi ezetz esango diogu afirmazio juridikoki ez delako zuzena. Propaganda politiko hutsa dela diogu, uste dugu, konfrontazioa bakarri dakarrena, eta herritarren benetako beharrizanak alde batera uzten dituena. Loteka egiteak ez du esan nahi enpresa desberdinak egongo direnik, enpresa berdina aurkeztu ahal izango da. Sektore publikoko kontratuen legeak adierazten du kontratu batek hala ahalbidetzen duenean loteka antolatu behar dela hobetzeko. Eta hain zuzen ere, kontratu desberdinetan ateratzeak oztopoak ekarriko lituzke. Hau da, legeak baimentzen du eta gomendatzen du lana konplexua denean. Eta hori gertatzen da hemen legeri aplikatzen da eta ez beste zer. Beraz, ikuspegi legaletik, badaude plegu tekniko eta juridikoak, fiskalizazioa dago, publizitatu da, dena espedientean dago eta dena zuzen dago. Hau argitu ostean, goazen kontuaren muinera. Kontratu hau herritarren beharrizanak entzutetik sortua da, legegintzaldia planean. Arazoak egon dira, berdegunen garbiketarekin, kaleen egoerarekin, kaleen ertzekin, eta guk horregatik erabaki dugu eredua betzea, eta horregatik hain zuzen ere lotetan banatuta dago. Zerbitzu hori hobetzeko eta hobeto erantzuteko. Lote espezifiko bat, berdegune garbitzeko, beste bat, parke eta lorategiak mantentzeko, eta beste bat beren beregi estratetarako, kunetetarako eta solaretarako. Bakoitza bere langileriarekin, bere makinekin eta obligazio argiak markatuta. Horri esker zer daukagu kontrol gehiago, jarraipen hobea eta emaitza hobeak eta gardentasun handiagoa zerbitzu honetan. Batez ere zerbitzu hobea. Oso hobekuntza konkretuak dira. Gutxieneko pertsonal gutxiago eta hobeto formatuta, makinaria elektrikoa, zarata gutxiago ateratzen duena eta jasangarriagoa dena. Arreta asteburuetan ere bai, larrialdien aurreran erantzuteko gaitasuna, kalitate handiagoa eta esan bezala zerbitzua betetzeko kontrol handiagoa. Eta estraten kasuan hobekuntza nabarmenak egingo dira, lehen aldiz, lan espezifiko bat egingo da, ordu gehiagorekin, kontrol handiagoarekin, eta horrek zer dakar, segurtasuna hobetzera, bideetan prebentzioa egitera eta bizi kalitate hobetzea gure udalerriko landagunetan. Eta gainera horrela egiten badugu, zerbitzu publikoa hobetzen da, izan ere kontratua honela estrukturatzen dugunean, loteka, lehenengo loteak, 100% beza darama garbiketarenak eta gainerakoek 120%. Eta beraz aurreztu egingo dugu, diru publikoa aurreztu. Eta hori hobea da herritarrentzat, zerbitzu hobea eta kudaketa ekonomiko hobea izan ere badakigu nola egiten den kudaketa lana, zue guztio kontrakoa uste duzuen arren. Gezurrak esanez. Honen guztiaren aurrean mozioan ez da proposatzen hobekuntzarik edo alternatibarik, ez da susmorik ere.
Zuek esandakoa juridikoki ez du zentzurik. Hemen gaude zorroztasunez gobernatzeko, herritarrek esan beharrekoa entzuteko eta zerbitzu publikoak hobetzeko. Plegu berri hau legala da, gardena da eta tresna bat izango da getxo hobea, zainduagoa eta berdeagoa eraikitzeko. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Raiona. En primer lugar, gracias a los partidos que van a... Lehenik eta behin eskerrik asko proposamena babestuko duten alderdiei eta bigarrenik, hau ez dakit nola esan. Esaten dugu zue, herritarrak entzuten dituzuela, nik uste dut ez dela horrela ze. Lorezaintzako arazoari ez diosolako jaramonik egin, osoko bilkura guztietan atera da, kaleetan dago, auzotarren elkarteek helarazi dute, elkarte sozialek egunero diote. Eta okerrena da, zuen eskuartzaren emaitza izan dela hau. Esan bezala, aurreko pleguetan, loteka bereizteko aukera zen agertzen, edo langileria sektoreka bereiztekoa, eta udal honek gainera beste lau kontratu atera behar ditu, La Galea, Punta Begoña, eta bar. Baina beste modu batzu egiteko, baina kontua da, langile batzuk hartu zituztela eta ez da garbitzen jarri. Eta puntualki, hilero, bilero egin dena, izan da hori ze. Eta langileak eraman zenitu zuen, pintzatxo batekin, papertxoak batzera lorategi eta parketan. De facto aldaketa hori egin zenuten. 2 urte eta gero egin zen aldaketa bat, eta grebaren ostean, eta horrek eraman du kontratu hau hondamendira. Lehen, inausketa sasoia iristen zenean, inausten zen eta estratetan zaudenek, estrate garbitzari usten zioten, neguan belarra estelako inbeste azten, eta inausketa lanetara joaten ziren. Eta dena zegoen garbi. Zuek motu propio eta de facto aldaketa hori egin zenutenez, gertatu dena, 2 urte dara matzatela, inausketa lanik egin gabe, eta enpresak izugarri aurreztu du, material guztiak aurreztu ditu, lorategiak inausteko, eta, hondamendioa gure parke eta lorategietan, eta zue diozue, lorezainen errua dela, absentismoa dagoela, estoa zela lanetara, baina nola joango dira estrata garbitzen ari badira. Zuen desastrea da. Kontratu hau orain ofizial egin nahi duzue, baina bati okurritu zitzaion langileria banatzea eta kudaketa txarrak egitea, orain ofizial egin nahi duzue. Lotek aparte banatuz. Osoko bilkura honetan ez duen ez honetxiko, badakizuelako oposiziotik ez dela honetxiko, denborak eta zenbatekoak murriztu eta aurrera. Eta zuek, aukera baduzue, zuen batzokian, zuen bulegoan erabaki duzuen nola kudeatu, eta ez duzuek hau osoko bilkuratik ateratzea, badakizuelako hau ez dela honetxiko. Eta estatuko kontratuen legea urratzen ari zarete. Osoko bilkurak ez lehitu behar duelako hori ekiditen ari zarelako. Eta plegu honetan ez dituzue kontrolerakin korrakiteko sistema batzuk txertatu. Zuek, egutegi batzuk ez dituzu jarri inausketa lanetarako, beraz ezin da kontrolik egin. Eta hori guztia esan nahi nuen. Beste norbaitek, Benito jauna. Greba bukatu zenetik eta plegu hauek ekarri dituzuen erarte, batzordetan behin eta berriro galdetu izan dugu zer gertatuko den zerbitzu honekin, kontratua bukatzen denean, eta hasiera batean esan zeniguten aukera guztiak aztertzen ari zinetela. Zerbitzuaren publifikazioa barne, ni bere sasoian esan nuen ez nuela esperantza handirik azterlan horrekiko, baina sorpresa eraman nuen handiagoa gainera. Azterlan horren emaitzak ez ziren paperean ere jaso, eta esan ziguten oso zaila zela bajak estaltzea edo gehiegi zeudela. Hau da, aitzakia. Arrazoirik edo fundamenturik gabeko aitzakia. Leku askotan egon daitezke bajak basogintzako langileak, erizaintzako laguntzaileak, zuhiltzaileen kasuan, udaltzaingoaren kasuan baita ere. Lanaren ezaugarriengatik, eta hori ez da arazo izaten. Beraz, argi geratu da aitzakia izan zela, eta kasualitatea da behar bada, baina hilabete beroago,
ya se presentan los lotes. Es decir, Lotak aurkeztu ziren. Esaten ari zineten, azterlan hori egiten ari zinetela, baina egiatan kontratu hau egiten ari zineten lote hauek. a la plantilla. Esa es la Plantilla kastigatzeko hori da realitatea. Zerbitzu hau udaleko langile kudatu beharko lukete. Publiko izan beharko litzateke. Behar izanen txostenean hala aitortzen delako. Lehenik eta behin zuen emandako aitzakia ez da aipatzen, baina esaten da El ayuntamiento no dispone de los medios udalak ez duela baliabide pertsonal edo materialik, eta hori ez da egia badituelako, plantilla, bain eta berriro subrogatzen ari dena. Eta materialak esan dizkigute, makinak abian jarriko direla kontratu bukatzen denean, eta udalaren esku jarriko direla. Eta zer gehiago? Datak, arazo gisa, baina ez baduzu inoiz planteatzen ez da inoiz egingarria izango. Eta gero esaten da, zerbitzu hau eskaintzeko behar izana mantenduko dela denboran zer, klaro, lorezaintza zerbitzua egiturazkoa dela. Udalerri hau desastre bat izango litzateke lorezaintza zerbitzurik gabe. Beraz, udalak beti beharko du lorezaintza zerbitzua, eta horren bestez, zerbitzu hau egiturazkoa izan beharko litzateke. Behin eta berriro diogu, kontratu aurrera ataratzen baduzue aurrera, baina lanean jarraitu beharko duzue aztertzeko zein izango litzatekeen modurik onena. Zerbitzu hau publikoa izateko. Rodríguez jauna. Sí, yo, es que los discursos estos de sabemos gestionar... Niri diskurtso hauek kudeatzen dakigu, ez daki zer, musike barri daukagu, la terraza, kontratu honetan baita ere, eta berriro diogu. Loteak ondo daude enpresak promozionatzeko, baina kasu honetan ez. Gauza bat da mantentze teknikoa eta beste bat garbiketa. Loteka berizten jarrai dezakegu. Batzuk inausketa lanak egin da beste batzuk landatu. Batzuk udan da beste batzuk neguan. Edo batzuk geranioak eta beste batzuk larrosak. Baina kontu desberdina dira. Beraz, ze gertatzen da? Hemen behin eta berriro esan izan den bezala frakzionamentu hau helburu bakarrarekin sortua da. Plantilla zigortzea. Eta baliabideak optimizatzea helburu duen toki baten bakarrean ere ez da aurre ikusten, ofizialek duten soldatarekin peoi lana egitea. Eta hemen badago beste bat. Badago zerbait agerikoa dena eta ez dago lege batean ere ez. Baina enpresek zenbat eta laburragoa izan kontratua eta amortizazioa, modu batera edo bestera jardun behar dute, baina hau azken finean leku askotan gertatzen da. Esandakoa, guk dioguna da gutxienez azterlana egin behar dela ikusteko zer den bideragarriagoa. Jarrai dezakezuelako loteka eskaintzen nahi duzuen punturaino, behar bada langile bat izan dezakezue loteko. Baina hori izan da zuen helburua, plenoaren kontrola ekiditea. Eta gainerakoa, aitzakia merkea dira, ez dira mantentzen. Zuen historian ez da mantentzen. Datu guztiek, diote guztiz kontrakoa, zuek nahi duzuena da, plantilla zigortu, parte sindikala zigortu eta plenoaren kontroletik ies egin. Campillo Andrea. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bukatzeko. Yo creo que ustedes creen que... Nik uste duzuela guk loteak egiten ditugula eta zatikatzeak nahi dugun modura, legeatik kanpora, baina kontrol interno nahikoa dago, nahi duguna egin edo ez egitari usteko, koherentea gara, loteak zeregin bereizien arabera banatuta daude, gauza bat da, garbitzea eta bestea lorategia mantentzea, kontu desberdina dira. Eta gauza bat argi utzi nahi dut, kontratu berri honetan, bermatu egiten dira langile guztien eskubideak beste modu batera ezin daitekelako izan. Eskerrik asko. Beraz, bozketara pasatuko gara, aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta honez beste, 160. puntura pasatuko ginateke, EH Bildu taldearen mozioa Maidan kalearen mugikortasuna hobetzekoari buruzkoa.
baino, momentu bat. Zai dauzkago aurrak, abisatu dute plenora, esan dute abisatuko zutela plenora. Hasi aurretik mozioarekin. Bai. Jetxiko gera gaun kantak entzutera eta gero jarraituko dugu 160. Puntuarekin. Ados? Venga ba, guazen.
Bueno, a ber, zeintzuk falta dira? Bidean, matorko dira, ezta? Bueno, baina hasiko gara, Bestela ez dugu amaituko. 160. puntua EH Bildu taldearen mozioa, Maidagan kalearen mugikortasuna hobetzekoari buruzkoa. Zeinek? Larrakotxea, Andrea. Maidagan kalearen egungo konfigurazioak ez du oinezkoen segurtasuna behar bezala bermatzen. Bereziki Nuestra Señora Europa ikastetxearen, Geroa ikastolaren, Malakate parkearen eta inguruan dauden bi zaharren egoitzen eremuan. Naiz eta eskolen aurreko tarte txiki batean oinezkoen lehentasuna ezarrita dagoen, neurri hori mugatua eta jarraikortasunik gabea da. Eta ez du konpontzen kale osoan antzematen den segurtasun arazoa. Zehazki, Sarrikobaso kaleko bidegurutzetik Aingeruaren etorbidearekin dagoen bidegurutzerainoko tartea estua da eta bi norantzkoko trafikoa du. Inguru horretan pilatzen dira egunerokoan oinezkoen joan etorri handiak. Ikastetxeetako haur eta familiak, Malakate parkearen erabiltzaileak eta zaharren egoitzetako adineko pertsonak eta haien zaintzaileak. Kolektibo horietako asko, haurrak, adinekoak edo mugikortasun urriko pertsonak bereziki zaurgarriak dira trafikoaren aurrean. Auzoan bizi direnek eta erabiltzaileek behin baino gehiagotan adierazi duten moduan, gune hori arriskutsua da, eta oinezkoen lehentasuna modu koherente eta jarraituan bermatuko duten neurririk ezean, segurtasun ezaren pertzepzioa areagotzen da. Azken urteotan, herritar askok, AQS-en bitartez, eskariak eta proposamenak helarazi dizkiote Getxoko udalari. Maidagan kalea oinezkoentzako lehentasunezko gune bihurtzeko, trafikoa lasaitzeko eta oinezkoen segurtasuna bermatzeko beharra azpimarratuz. Eskaera horiek argia erakusten dute auzoan dagoen kezka soziala eta adostasun zabala. Proposamen horiek bat datoz 2017-2030 hiri mugikortasun iraunkorrerako udal planarekin, PEMUSarekin. Plan horren lehentasunezko helburuen artean daude motordun zirkulazioa murriztea, oinezkoentzako espazioa handitzea eta mugikortasun aktiboa sustatzea, oinez eta bizikletaz. Besteak beste 30 km/h eremuen eta oinezkoen lehentasunezko guneen bidez. Ildo horretan, Maidagan kalean esku hartze batek eskola ingurune eta zaintza ingurune seguruagoak sortzea albidetuko luke, udalerriko bizi kalitatea hobetuz. Onurak argiak dira, norantzko bakarreko eta oinezkoen lehentasunezko kalea bihurtuz, oinezkoen segurtasuna hobetuko luke, oinezkoei lekua emanez eta ibilgailuak arteria nagusietara desbideratuz. Algorta eta Areetako antzeko proiektuek balioztatu dute horrelako aldaketek azkenean onarpen komunitarioa dutela. Gainera, neurri hauek ezartzea aukera egokia da iraunkortasun agendan atzerapenik gabe aurrera egiteko. Klima aldaketa eta hiri kongestioa premiazko erronka izanik, Getxok ezin ditu atzeratu mugikortasuna eta bizigarritasuna orekatuko dituzten ekintzak. Horregatik guztiagatik, honako hau eskatzen diogu osoko bilkurari. Maidagan kaleko Sarrikobaso eta Aingeruaren etorbidearen arteko tartea, oinezkoentzako lehentasuna izango duen norantzko bakarreko kale bihurtzeko bideragarritasun teknikoari buruzko azterlana abiatzea. Aipatutako azterketa egiten den bitartean, norantzko bakarreko proba pilotu bat ezartzea aipatutako zatian. Obra iraunkorrik egin behar izan gabe, aldi baterako seinaleztapen vertikal eta horizontalen bidez, sarbidea kontrolatuz eta auzo informazio kanpainen bidez egitea. Probak 6 hilabeteko iraupena izango du, emaitzen arabera luza daitekena eta trafikoaren segurtasunaren eta herritarren gogobetetzearen adierazleen bidez ebaluatuko da. Mozio honekin herriak antolatzeko ikuspegi eta praktika baten alde egiten dugu argi eta garbi. Gure herriak, gure kaleak, eguneak, etengabeko erabakiei lotuta daudelako. Eta herriak antolatzeko hartzen ditugun erabakiek, auzoak eta herriak modu batekoak edo bestekoak izatea eragiten dutelako. Guk herri eta auzo bizigarrien alde egiten dugu,
herrietan pertsonak bizi garelako, eta gure ustez hirigintzak herritarrak erdigunean jarri behar ditu. Ez ditugu kotxeak desagerrarazi nahi, ez. Herritarren segurtasuna eta bizikalitatea bermatu nahi ditugu. Eta ibilgailuek kutsadura eta istripuak eragiten dituzte. Hori uste dugu objektiboa dela. Orduan, desagerrarazi ez, baina bai uste dugu gune batzuk babestu behar ditugula. Kaleak pertsonenak izan behar direlako. Gainera badakigu hiri gehienetan oinezkoen istripuak 15%an igo direla hirigunetako erdialdeetan. Eta hori zergatik, espaloi txikiko kale estu asko ditugulako eta kotxeen trafikoak eraginda. Eta datu batzuk ematearren mozioa oinarritzeko apurtxu bat, datu batzuetan oinarrituta Europara joko dugu. Izan ere, hirimugikortasun iraunkorrerako plan Europarrak adierazten du egindako azterketa batzuetan, noranzko bakarreko kaleek trafikoa 20%an murrizten dutela. Eta horrek, oinekoen istripuak 40%an gutxitu ditzakeela. Gure ustez ez da datu makala. Beste datu bat aipatzearren, Europari dagokionez ere, Europako batzordean adierazten da oinezkoen espazio gehiago izateak kirol jarduera 10%an handitzen dela. Eta horrek onura batzuk baditu. Obesitatea eta gaixotasun kardiobaskularrak adibidez murrizten ditu. Eta gurera etorrita beste datu batzuk edo informazio batzuk partekatzearren, Bilbon bertan, Arriaga antzoki inguruan egindako aldaketek, adierazten dute 2022an, oinezkoen fluxua 125% igo zela, eta istripuak 135% jaitsi zirela. Donostin, Gros auzoko kale batzuetan, proba pilotuek erakutsi zuten 3 hilabeteren buruan, aire kalitatea hobetu zela, CO2 isuriak 15%ra murriztuz. Uste dugu datu hauek adierazgarriak direla eta esanguratsuak eta merezi duela getxon ere norabide honetan abiatzea. Datuek erakusten dute onurak baino ez dituztela ekartzen horrelako aldaketek, oinezkoei lehentasuna ematea gure hirigintza proiektuetan, trafikoak beste modu batean orekatzea eta desbideratzea, eta gainera, badakigu erabiltzaileek bertatik egunero pasatzen diren pertsonek hala ikusten dutela eta euren eskaeretako bat dela. Orduan, badakigu herrian hainbat puntu arriskutsu baditugula, trafikoari lotuta, kale errepide eta espaloi estuak ditugula, baina, behintzataz gaitezen lehenengo proba bateken. Eskerrik asko, beste norbaitek, baita ona. Sí, gracias de nuevo. Eskerrik asko berriz ere gure taldetik argi utzi nahi dugu oinarriarekin ados gaudela. Hau da, oinezkoen segurtasuna hobetzea eta espazio publikoaren kalitatea hobetzea, gai garrantzitsuak dira, helburu beharrezkoak dira, batez ere ingurune pixka bat sensibleetan, eskola inguruetan edo adineko pertsonekin loturiko zerbitzuetan, baina oraingoan abstenitu egingo gara. Mal planteada en su conjunto. O sea, sí vemos zonas de... Ikusten ditugu hobetzeko puntuak, baino ez dugu uste egoera globala hain negatiboa denik, halako neurri drastikoak hartzeko, adibidez, errai bakarrera murriztea trafikoa leku horretan. Kontsultak egin ditugu bizilagun batzuekin, inguruko bizilagunekin, eta esan digute, gauza bera, zerbitzuen beste erabiltzaile batzuekin ere hitz egin dugu. Eta badaude hobetzeko puntuak, baina ez dute ikusten halako egoera problematikoa.
hobekuntzen artean, ikusten ditugun hobekuntzen artean, trafikoari dagokionez, esan bezala ez dugu ikusi Maidagan kalea bereziki arazoak ematen dituen kalea denik, sobre todo subiendo, pues que van a veces superando el límite de velocidad en una zona de prioridad peatón. Hor, oinezkoen lehentasuna bai, abiaduraren gaia bai ikusten dugu kontrolatu ahalko litzatekeela edo nolabait hobeto arautu, baina kalea errai bakarreko kale edo noranzko bakarreko kale bihurtzea benetan premia ez dagoenean argi, agian egoera zail bat sortuko du bizilagunentzat, gero alternatibak bilatu beharko lirateke. En cuanto a las aceras, espaloiei dagokienez, zatika banatzen badugu, Bentaren eta Sarriko Basoren artean, ezkerreko espaloia, Sarriko Basorako noranzkoan, bai, espaloia estua da, oso estua da, eta hor tarte batean ez dago espaloirik ere, baina ez dago merkataritza jarduerarik, ez dago atondorikia, orduan ez da asko erabiltzen. Eta gune horretan, edukiontziak dauden lekuak kenduta, hor espaloia esan bezala oso estua da, eta edukiontzietan egoera larriagotu egiten da, hondakinak usten direnean alboan, ez? Eta horrek pasabidea ahuldu egiten du. Eta honek bai sortzen ditu arazoak, batez ere karroekin bagoaz edo ulpila-ulkiekin. Orduan hemen argi eta garbe ikusten dugu hobetu daitekeela esku hartze puntual bat eginda. Bestalde, beste espaloia eskuinekoa, hor daude atondo gehienak eta denda gehienak, eta hori da bizilagunek gehien erabiltzen dutena. Eta espaloi hori, tarte askotan, berritu egin dute. Eta bai, ikusten dugu hobetzeko tarterik, bai, modernizatu egin daiteke, eta itxura pixka bat aldatu edo desnibelak hobetu eta zorua hobetu, baina esku hartze horiek iruditzen zaigu puntualagoa direla dozeaz konkretuagoak. Bestalde esan bezala, iruditzen zaigu esku hartze handiagoak ez daudela oraingoz behintzat justifikatuta, ez? Adibidez hori errai kopurua murriztea. Iruditzen zaigu horrek arazo gehiago sortuko duela irtenbideak baino. Bai daude hobetzeko puntuak, esku hartzeak egin behar direnak, eta noski hobekuntza horiek egin daitezke, ez? Adibidez, espaloien zabalera hobetu, aparkaleku batzuk kenduta, baina ez zaigu iruditzen errai bakarra jartzea justifikatuta dagoenik, horregatik gure abstentzioa diagnostikoaren zati batekin ados gaude, baita ere hiri inguruenetako hobekuntza batzuekin, baina bai, horregatik iruditzen zaigu halako erabretxe sakona ez dagoela ondo. Bueno, como se ha dicho, es una propuesta. Esan bezala, ambiziotsua da proposamena, baina ez zaigu lehentasunezkoa iruditzen zaigu hobeto dela lehentasunak ezartzea, ze batu egin behar dira bai ahalegin teknikoak, bai ekonomikoak, ekitaldi bakoitzean, eta hori esan da urteak daramatzagu trafikoa arintzeko ahaleginak egiten ez kale batean, baizik eta udalerri osoan. Auzo batzuetako bideak antolatu ditugu eta progresiboak dira, ez ditugu improvisatu. Gainera eskola ume sartzen eta ateratzen diren uneetan trafiko kontrol hor badaude udaltzainak, beraz bai kolektibo zaurgarriak, adinekoak eta aurrak babestu egiten ditugu eta erantzuna ere proportzionala da arriskuarekiko. Iruditzen zaigu bide segurtasuna hobetu egiten dela plangintzarekin eta konstantziarekin, eta ez erabaki puntualekin, iruditzen zaigu estrategia global honetan ez dela ondo aukatzen, ez dugu esaten ez dela azterlanik egin behar, baina bai ondo ezarri behar dira lehentasunak, inpaktu du neurriak direlako gu lanian ari gara
udalerri osoko trafikoa arintzen, hori lantzen ari gara, eskolako bide seguruak lantzen ari gara, seinale bereziak, udaltzainen presentzia, poliziaren presentzia ikastetxe inguruetan, eta guk ez dugu sinisten ekintza isolatuetan eta improvisatuetan, guk neurri sostengatuak behar ditugu, horregatik ez dugu babestuko mozioa. Andrea jauna. Gracias, señora alcaldesa. Nosotros nos vamos a abstener. Eskerrik asko, gu ere abstenitu egingo gara. Compartimos, ¿no? O sea, Ze ados gaude zirkulazioaren edozer aldaketak asko aldatzen du auzo bateko bizitzeko modua, orduan errai bat kentzeak eragin ditzake nahasmen handiak bizilagunei. Orduan eraberritzea egin zenetik, kale hori, Maidagan kalea, residentzialagoa da. Eta hor sartzen den jendea etxera doa, edo eskolara, edo dendara. Orduan, hor pasaran daudenak, beste kale bat erabiltzen dute, beste kale hori nahiko bere garaian trafiko handiko kalea bazen eroren residentziala da. Eta bizilagunak polikiago ibiltzen dira hortik, bere etxearen bila daudelako, edo denda bat, horregatik ez dugu ulertzen premia hori gaur egun. Baina eskaera hori balego, Bilduk dioen bezala, ondo iruditzen zaigu azterlan bat egitea. Baina azterlan egiten badugu, ez dugu pilotu proba egiten, ez? Aurrena hobe da lehenik eta behin azterlana egitea. Hau da, nahasmenak bizilagunentzat handiak dira eta iruditzen zaigu, bai, azterlana egitea positiboa dela, baina pilotu proba ez. Edo zein, oinezkoen lehentasuna emateko edo zer neurri ongietorria da, edo ondo irudituko zaigu, abiadura handiegia dagoela aintzat hartzen bada. Edo seinaleak indartu daitezke, baina noranzko aldatzea horrela bote prontoan ez zaigu iruditzen. Nik azterlana egingo nuke beste leku batzuetan egin den bezala. Eskerrik asko, beste norbaitek, Urkitza jauna. Eskerrik asko, alcalde Andrea. En primer lugar, queremos reconocer... Lehenik eta behin, onartu nahi dugu, ze kezka sortzen duen mozio honek Maidagan kaleko oinezkoentzako pasadidagatik, iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela ingurune seguruak bermatzea, eskola inguruetan, parkeetan, adinekoen egoitzetan, eta mugikortasun aktiboa lehentasuna da getxon, bai, horrekin ere ados gaude, baina zergatikan EAJak ezin du babestu mozio hau ezarrita dauden baldintzetan. Hasteko, proposamenak ez diolako heltzen gaiari modu integralean, ez gara ari Maidagan kalea, ez baizik eta inguru zabalagoaz, ez, Avenida del Ángel, Maidagan, Sarriko Baso, ez, hor udalak bai, Sarriko Basan bai ari da plangintza egiten, super sagar edo eredu hortan oinarrituta, udal teknikariak hainbat irten bideari dira aztertzen, inguru horretan noranzko bakarrak baintzat hartuta, ez bakarrik Maidagan kalean baizik eta Avenida del Ángelen bai, eragina izango luketena Maidaganen. Orduan, neurri hauek proiektu zabalago baten barruan sartu beharko lirateke eta ez ekintza isolatuen barruan hemen planteatu den bezala. Bigarrenik, iruditzen zaigu, jarduketa hori ez dagoela legegintzaldiko planean sartuta, eta horrek ezartzen du agintaldiko lehentasun tekniko eta politikoak. Azterlan bat egiteak baliabideak birrorientatzea ekarriko luke eta legegintzaldiko plana aldatzea, eta iruditzen zaigu ez dagoela ondo. Zentzu horretan azpimarratu nahi dugu legegintzaldiko planak berariaz aipatzen duela Sarriko Baso kalearen gaineko jarduketa estrategikoa inguru berean gainera. Eta duela gutxi aurre ikusita dago horrekin lotutako kanpaina bat martxan jartzea, herritarrak jakinaren gainean jartzeko, ekarpena jasotzeko,
eta plangintzaren barruan badagoen proiektu bati heltzeko. Gainera hirigintza proiektuak aurre ikusita ditu irtenbideak hor kale horietan. Destinado a la movilidad activa, visible en el frente verde de la nueva residencia Mairagan, lo podéis ver en esa zona. Es decir, existen... Hau da, badaude jarduketak plangintza batean jasota, premio horiei erantzuteko, eta jarduketa horiek proiektu global baten esparruan bildu behar dira, eta ez neurri improvisatu edo isolatu gisa, eta azkenik, naiz eta helburuak partekatu eta jasangarritasuna aurrera egiteko premia, iruditzen zaigu estrategiak argia izan behar duela, koordinatua eta ondo planifikatua. Bestela nahasmendua sortuko litzateke eta beste oztopatu egingo lituke beste jarduketak gure taldeak kontra bozkatuko du, baina berretsi egiten dugu mugikortasun seguru, jasangarri eta planifikatuaren aldeko besa, beti ere planifikatutako proiektuen barruan daudenak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Arrakotxea Andrea. Bueno, gutxo gora bera denok egon gaitezke sintonian ematen du behintzat emozioaren izaera edo asmoekin, eta posten gara aurre ikusita baldin badukazue plan orokorrago baten barruan zonalde hau ere eraberritzea edo nolabait, aztertzea honek eduki ditzakeen aukerak informazioa esan eukan, beraz, guk proposamen bat ekarri dugu. Izan ere, igual batzuek ez dute arriskurik ikusten, baina guk proposatzen dugu kezka batetik, guk bai jaso dugulako bertoko auzokideen partetik eta zonaldeko erabiltzailean partetik, arrisku nabariak gainera badaudela, bi autobus geltoki daude parez pare, bi zaharren egoitza, bi eskola, espaloi oso estuak, justo pegatuta atariak, etxen atariak, orduan, guk uste dugu badela kontuan hartzeko zonalde bat, eta uste genuen ez egoela soberan ere ikerketa bat egitea, aldi berean planteatzen genuen proba piloto bat, baina ikerketa batek ere erakutsi ditzake hori emaitza batzuk. Orduan, kontuan hartzeko asmoarekin botatzen genuen proposamena, orduan, jarraipena egingo diogu. Eskerrik asko, beste norbaitek, beraz bozketara pasatuko gara, mozioaren aldeko bozkak, Bildu kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzaleak, abstentzioak, Elkarrekin Podemos eta Partido Popularra eta honez beste, 171. puntura pasatuko gineateke, Bildu taldearen mozioa, Punta Begoña Fundazioa eta Labra Getxo Kirol Portuaren kontrol demokratikoan sakontzeari buruzkoa. Rodríguez jauna. Getxoko udalak bere jardunaren eraginkortasuna hobetzeko hainbat erakunde sortu ditu inguruan. Batetik erakunde autonomoak ditugu, bestetik Punta Begoña Fundazioa eta azkenik Labra Getxo Kirol Portu elkarte anonimoan non Getxoko udala jabetzaren 176 duen. Erakunde autonomoen kontrola artezkaritza batzorden bidez egiten da. Artezkaritza batzordeak hilero edo 2 hilean behin batzen dira eta bertan ordezkatuta daude osoko bilkura alderdi guztiak. Punta Begoña Fundazioak aldiz, ez du batzeko maiztasun zehatzik, gutxienez urtean behin batzen da. Egia da Punta Begoña Fundazioan alderdi guztiak ordezkatuta daudela, baina hala ere, honen kontrol ekonomikoa areagotu behar da. Urteko bilera batean, ezinezkoa da jakitea gauzak nola doazen, proiektuek aurrera egiten duten ala ez, aurrekontuaren gorabeherak eta abar luze bat. Labra Getxo Kirol Portuaren egoera zeharo desberdina da. Batetik, bertan osoko bilkurak alderdi guztiek ez dute ordezkaritzarik eta bestetik, Eusko Jaurlaritza jabetzaren 173 duenez, osoko bilkurako gehiengoak aldatzen dira, eta EAJak gehiengo absolutua lortzen du. Udal osoko bilkuran horrelakorik ez duenean. Azken gertaerek erakutsi dute, bereziki, Labra Getxo Kirol Portuan kontrol demokratikoa areagotu behar dela. Elkarte hauetan erabakitzen denak eragina du udal kudeaketan eta udal aurrekontuetan, eta horregatik ezin dira egon udal alderdi guztien begietatik aldenduta. Hori dela eta ondorengoa proposatzen diogu osoko bilkura honi. Osoko bilkurak alkataria eskatzen dio bere agindu baten bitartez edo dagokion arauzko bidea erabilita
Punta Begoñako zuzendariak eta Elabra Getxo kirolportuko zuzendariak edo eta elkartuien lehendakaritzan edo zuzendaritzan dagoen pertsonak edo bere ordezkariak, 3 hilabetean behin udal lurralde batzorde informatiboan egindakoaren berri emateko beharra ezarri dezala. Erabaki honek, 2 elkartuien gaineko kontrol demokratikoa areagotzeko helburua da. Era berean, edozein alderdi politikok udal lurralde batzordeari zuzendu ahal izango dio Punta Begoña Fundazioa edo Elabra Getxo kirolportua elkarte anonimoaren inguruko galderak eta udal gobernua beste edozein galdera bezala hau erantzuteko beharrean egongo dela. Guk uste du mozioa neko argia dela, eta batez beharrezkoa, batez azken kirolportuan gertatutakoaren, azken hilabeteetan gertatutakoak erakutsi digulako kontrol demokratikoa, informazioa areagotzekoaren beharra, ez da. Kirolportuaren kasuan esan dugu, osagai larriagoa da, EAJak eta PSek bere momentuan zuzendaritza kontseilutik kanporatu zuten Podemos, eta ondorioz, kontseilu horretan ez dago pleno honetako alderdi guztiak. Eta gainera horrelako galderak eta horien inguruko galderak egiten diranean lurralde batzordean edo beste dozelako batzordean, erantzuna izaten da hori galdetu behar dela edo kirolportuko kontseilu batzordean edo bestela Punta Begoñako Fundazioan. Baina hortaz aparte zer gehiago gertatzen da, kirolportuko kontseilu batzordearen aktak, eztabaidak ez dira grabatzen, ez dira publikoak, oso urruti geratzen zaizkio herritarrei eta gauza bera Punta Begoñako batzorden inguruan, oso urruti geratzen zaizkiela herritarrei. Hor badago egiteko modu bat, egiteko modu horri ez diogu izena jarriko, baina nabaria da egiteko modu hori, eta 2 elkarte horien kudeaketaren egunerokotasuna pleno honetako kontroletik kanpo geratzen dela. Orduan, horregatik da gure galdera, hau da, elkarte horietako ordezkariek alkateak erabaki dezala zeintzuk, zuzendariak, idazkariak edo teknikariak, baina 2 hilabetean behin, zer egiten duten berri ematea batzordean. Ez deritzugu horri gauza arraroa dela behitu. Oso garbi dago, adibidez, kirolportuan, azkenengo erabakiak ekarri dau lehen kontzesionariak erabaki da zuen enpresan lan egiten zuten langileak kirolportuaren langileak izango dira orain. Baina horrek zer ekartzen da? Horrek ekartzen da, adibidez, langilegoaren kostua kirolportuko elkartearen aurrekontuetan 4.000 eurotik 7.000 euro baino gehiagora pasatzen dela. Baina ez hori bakarrik, 2027ko abenduaren 30ean, iragarri denez, portuko agintaritzak bere gain hartuko du kirolportuak. Ondorioz, Elabra Getxo kirolportua eginkizunik gabe geratuko da, eta eginkizunik gabe geratuko denez desagertuko da, eta desagertuko denez gertatuko da langileekin, nor bere ganatuko ditu langileoi dagozkien indemnizazioak edo dena delakoa, guzti horren berri ez dakigu. Eta egia esateko, izan genuen bilera bat duela astebete elkarteko Getxoko Elabra kirolportuan, eta horrengoa izango dugu martxoan. Eta hor ematen den informazio jarioa oso eskasa izan hori da orain arte. Are gehiago, lehengunean bileran geudela, beste elkarte batek, beste portuko agintaritzak esandakoa enteratu ginen noiz bokatu zen emaki da hau. Beraz, ez dugu uste eskatzen duguna oso arraroa denik, baizik eta 2 elkarte horiek bere jardunaren berri ematea batzordeetan, lurralde planteatzen dugu, baina berdin zaigu zein batzorden planteatzen duzu, egu lurralde izan dugu askotan gauza horiek lurrandean tratatu edo tratatzeko saiakerak egin ditugulako, eta asmoa hori da, 3 hilabetean behin, gauzak non dauden, zer egiten ari den, eta gero bertara batzorde horri horien inguruko galderak bideratzeko aukera izan. Zerain arte, bideratzen direnean, esaten da, hori erantzungo da bere momentuan horretan, baina gero, besteen bilerak ez daudenean, enteratzen gara,
periodikoetatik ze gauzak dauden ondo edo txarto, berdin zaigu, ze gauza batzuk ere ondo egongo dira. Baina hori da gure eskariaren nondik norakoa eta asmoa soilik hori, oso simplea. Eskerrik asko, beste norbaitek? Baitu jauna. Eskerrik asko. Bien, el pasado mes de septiembre... Joan den irailean, argitara atera baino lehen kirolportuaren pastela, nolabait esatearren, eta gero ikusi dugun desastre hori, lurralde batzordean hainbat galdera bildu genituen kirolportuaren egoerari buruz, inbertsioi buruz, elkanoren ordainketari buruz, eta galdera horiek ez ziren erantzun, eta gainera esan zidaten beste organo batera bideratzeko, baina gu ez gaude organo horretan baztertu egin gaituztelako, txistea bere burua kontatzen du, ez da, baina errespetu falta izateaz aparte, demokraziaren defizita erakusten du, defizit larria. Eta hori aurreko baina okerragoa da, hor auzia oso argi dago, ez? Udala baldin dago sozietatearen barruan, bai, kirolportuan eta kontuak ematen badituzte batzordeetan, kirolportuaren kudeaketaren berri eman dezala. Berdin zaigu, zinegotzi batek ematen duen informazio hori, gobernuak, alkatetzak, nik alkatetzari bideratzen dizkio dokumentu eskaerak. Orduan, beraien artean adostu dezatela nork emango duen. Baina kontuak eman ditzatela, batzordeetan hor eman behar baitira. Gu kirolportuko administrazio batzordetik kanpo utzi gintuzten. Eta gainera, guri kendutako plaza, EAJak bere buruari esleitu zion, eta horrela ordezkaritza handiagoa lortu zuen, ez gehiegizko ordezkaritza bat dauka orduan hor zuzendaritza kontseiluan. Zein da helburua? Noski oso argi dago. Murriztea, are gehiago murriztea oposizioaren kontrola kudeaketa horren gainean, eta kudeaketa kaskarra ikusita eta irregulartasunak ikusita, eta ikusi dugu, ze egoeratan dagoen orain kirolportua. Orduan noski kontrola, oposizioaren kontrola murriztea oso ondo datorkie. Beraz, nahiko ados gaude EH Bilduren proposamenarekin, iruditzen zaigu beharrezkoa dela kontuak ematea, ez bakarrik kirolportuaren sozietatearena, baizik eta Punta Begoña fundazioarena ere bai. Ze bilerak izaten ditugu, eta tarteka bileretara joan baino gehiago helarazi egiten digute informazioa. Ez dakit kudeatzaileak edo ez dakit kargoaren izena nola den. Baina kontu ematea batzordean horrek kontrol demokratikoa hobetuko luke. Bi erakundeena eta gardentasuna ere hobetuko luke. Eta ez da bakarrikan udaltaldei begira, baita herritarrei begira ere, kontrola eta transparentzia, gardentasuna, ze joango ahalko lirateke batzordeetara, edo akta bideoa ikusi ahalko lukete, eta informazio gehiago izango lukete, beraz, herritarrei begira ere bai. Beraz, mozio horren alde egingo dugu, hiruhilekoan behin informazio ematearena, eta gero batzordetan galderak egiteko aukeraren alde ere bai. Eskerrik asko, beste norbaitek? Gonzalo jauna. Gracias, señora alcaldesa. Compartimos el espíritu de la moción de EH Bildu. Ados gaude EH Bilduren mozioaren espirituarekin, beti egongo gara erakunde publikoen kontrol demokratikoaren alde, esaten du hor ez dagoela tarteka biltzeko bete beharrik, baina gogoratu izaera juridiko desberdina dutela. Punta Begoña fundazioak izaera juridiko bat dauka eta bestea sozietate publiko bat da, orduan ez dute izaera bera. Gogoratu baita ere, fundazioari dagokionez urtean bitan biltzen gara gutxienez.
Eta ulertzen dut nahiko xehetasunarekin eta nahiko gardentasunarekin ematen zaigula informazioa. Kirol portua sozietateari dagokionez, bai, gardentasuna nabarmen hobetu daiteke. Baina sozietate honek merkataritza zuzenbideak agintzen du. Beraz, labur esan da, kontrol demokratikoa areagotzearen alde gaude, baina kontra bozkatuko dugu. Egunon, eskerrik asko alkate Andrea. Zalantzarik gabe guztiok dakigu gardentasun falta, ezkutatzea hori dela gobernu talde honen metodoa, iluntasun hori. Argi dago, hemen ere gauza bera gertatzen da sozietate publikoetan eta fundazioetan. Ez ditut kaso guztiak aipatuko. Denok ezagutzen ditugu txostenak emateko ezetzak, zenbat berandutzen duten, eta ze datu gutxi ematen duten, ezta? Gaur esan duzue, aipatu dituzue, Punta Begoña Fundazioa eta Laura Getxo Kirol Portuaren sozietatea. Baina arazo handiagoa da gure ustez. Argi dago, kontrol demokratikoaren alde, informazioa hobeto helaraztea, bai sozietatearen informazioa, bai fundazioarena. Baina, batzarkideen batzarkidei ere zailtzen zaie. Kirol portuari dagokionez, nola da posible guk ez sartu ahal izatea hainbat dokumentuetara. Ezin ditugu aktak ere eskuratu, ezin ditugu estatutuak eskuratu, eta ezin dugu ustiapenaren emakida hori ere ikusi. Nola, leike batzarkide izan da. Gai horiek guztiak batzarkideen eskura egon beharko lirateke klik bakar batean. Bestalde, nola da posible hainbat oztopo jartzea espedienteak eskuratzeko, eta adibide bat jarriko dut. Ni Kirol Portuko kontseilari naizen aldetik, hainbat alditan eskatu diot sozietatearen zuzendariari informazioa eskatzeko, bileretan jorratuko ziren gaiei buruz. Eta ematen zaigun erantzuna izaten da, ia batzarraren egunean, eta esaten zaigu informazioa idazkariari eskatzeko. Ez administrariari, beraz, jasotzen den informazioa ezin da aztertu, asko berandutzen dutelako emateko. Hori alda Kirol Portua kudeatzeko modu gardena, ikusten dugu asko dagoela ezkutatzeko. Legezkoa izango da, baina ez da batere demokratikoa. Ez da nahikoa gobernu taldeak esatea osoko batzordea edo beste batzordeak ez direla horiek jorratzeko, gai horiek jorratzeko lekua. Hemen gaude ordezkari gehienak, 176, sozietatean 176, baina gehiago ordezkatzen dugu, horregatik iruditzen zaigu, hemen ordezkatu dezakegula. Izaera juridikoa dena da, baina borondate kontua da, borondatea badago, informazioa emateko emango da. Ez da izaera juridikoen kontua. Ez dut luzatu nahi, baina mozio hau ez da behar bezain ambiziotsua, helburu ona dauka, bide honetik doa, baina eskas geratzen da. Horregatik gure abstentzioa. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Orduan Rodríguez jauna. Sí, me imagino que luego algunos estudiamos. Bueno, imaginatzen du gero batzuek zergatik bozkatu duten adiraziko dutela. Ez dela ambiziosoa? Ados. Hain da horrela, pentsatu dugula ezinezkoa dela ez esatea. O sea, que sea una cosa asumida por todo el mundo. Uste dugu edonok bere gainartzeko modukoa dela. 3 hilabetero
informatzea eta galderak onartzea hori baino ez da eskatu. Alderdi sozialistak dio, juridikoki ez dela posible edo. Alderdi popularrak esan bezala borondate kontua da eta ez besterik. 3 hilabetero, alkate Andrea, gobernu taldeko kide bati esaten dio informatu barra dagoela eta nolabai lurralde batzordean zerbait izango dugu eztabaidatzeko. Beste batzuetan aktaren onespena eta gainerako galdera baino ez ditugu egiten bertan eta horrela badirudi zerbait egiten ari dela gobernua. Ez da besterik borondate politikoa da informazioa ematea, jakiteko udala zer egiten dagoen bere 166arekin, nola eragingo dion aurrekontuei eta galderak onestea. Eta bilerak egitea ondo, baina zer daki jendeak honen inguruan publikoak dira, jendeak ikus ditzake batzorretan bezala ze hori dena ez dago jasota. Baina, azken finean, sozietate bi hauek daukaten kontrol bakarra, zeharkakoa gainera aurrekontuen gainekoa da. Baina non daude aurtengo aurrekontuak ez daude hemen. Beraz, ez daudenez, ez dago kontrolik ez da. Beraz, erabat ados gaude. Mozioa ez da bat ere ambiziotsua, oso simplea iruditu zaigu, hain da inbeste zinezkoa zela bestea. Ikusten du gardentasun kontua are desberdinagoa dela, baina argi dagoena da ezetz bozkatzen duenak zerbait dauka hor eskutatzeko, ezin da esan kontrol demokratiko bestial bat eskatzen dugunik, ez? 3 hilabetero gobernuari berri ematea, papertxo bada, ez da besterik, eta batzorde batuekin prentzaguar batekin egin dezakete, ez da besterik, baina ez gobernu taldeko kidetako batek ez esko emango dioni. Eta besteak ez dakit, beraz, ez dakigu zer gertatuko den. Baina, ez zaigu bat ere ambiziosoa iruditu. ABC-a da, ez da? Ez dauka beste helbururik, baina ikusi dugu gardentasunaren inguruko guztiak udal honetan zailtasunak baino ez dituela. Bozketara pasatuko gara orduan, aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Partido Popularra. González jauna. Voy a hacer una breve explicación de voto. Bueno, botoaren azalpen laburra emango dut. Punta Begoña Fundazioak eta Kirol Portuak bere estatutuak dituzte, kontrolerako eta zuzentzeko. Ezezko botoa eman dugu agitura hori aldatzekotan, estatutuen aurka egitea litzatekelako eta gainera estatutu horiek gehiengoarekin onetsi ziren. Eskerrik asko. Beraz, 162. puntura pasatuko gera, EH Bildu taldearen mozioa Arkotxa jolas parkea berriztateari buruzkoa. Zelai, Andrea. Udaritzeko aparkalekuaren ondoan dugun parkea, esan daiteke herrigunean dugun parke berde bakarrenetarikoa dela. Landa ireki eta irisgarri batean dago gune hori. Eta aisialdi komunitarioa eta naturarekiko lotura sustatzeko aukera paregabea eskaintzen du. Hala ere, azken urteetan nabarmen ondatu da. Landaredi zaindu gabean mantentzelanik eza, hondakinak pilatzea eta horien erabilera seguru eta erakargarria sustatzen duen azpiegiturarik eza. Era berean, badakigu Getxoko udalak noizbenka parkeen berrizteak egiten dituela. Hala ere, ikusita udal gobernu honek daukan ohitura beldur gara porlanez betekotu duten. Hori gertatuko balitz, ez luke egun daukagun izaera naturalik izango. Klimaldaketaren testuinguruan non Getxon kutsadurik gabeko herria izateko pausuak eman behar dituen irtenbide artifizialak aukeratzea hautzera pausu bat izango litzateke. Gure proposamena naturarekin bat datorren proposamena da. Parkearen kontzeptuari buelta bat proposatzen dugu. Landa natural gisa duen esentzia indartuko duena. Egurrezko bidezka iragazkorrak, banku ergonomikoak, jolas naturaleko eremuak, enborrezko zabuak, landare tunelak,
eta gune itzaltzuak. Hori guztia lurraren topografia irekia aldatu gabe. Egitura metaliko eta plastikoak dituzten parke tradizionaletan ez bezala, espazio hauek jolas aske eta organikoa sustatzen dute, ingurunearekin harmonikoki integratzen dena. Arkotzako parkearen teistunguruan, zeinak diseinu horretarako landa ireki bat duen, hurbilketa horren eremua zementatu gabe suspertzeaz gain epe luzera etekinak biderkatuko lituzke. Bide horretan, eta dena asmatuta dagoelako, eredu arrakastatzuak baditugu gure inguruan. Kimu baten eskutik adibidez. Hauek jolas eremu naturalak Euskal Herrian zehar egin izan dituzte arrakasta handiarekin. Ingurunearekiko integrazio harmonikoan oinarrituako jolas parkea sortzeko aukera dugu gurean. Horregatik guztiagatik, hurrengoa eskatzen diogu osoko bilkurari. Bat, parke hau lehentasunezko espazio berde babestu izendatzea, azaleraren 10% baino gehiago zementatzea eta losatzea dakarren edozein esku hartze debekatuz. Eta bi, parte hartze prozesu bat hastea algortako bizilagunekin, tokiko elkarteekin eta paisajismoan adituekin. Berrikuntza naturalistako proiektuaren barnean jolas parke naturala elkarrekin diseinatzeko gehienez ere 3 hilabeteeko epean. Zeharkako bat dagoela. Bai, hori jarri ez gaudu denen. Urkitza jauna, irakurriko duzu, mesedez? Bai, Alkate Andrea. De acuerdo con los aspectos generales expuestos en la moción del Grupo Político Euskal Herria Bildu en relación con la mejora y puesta en valor del parque. Euskal Herria Bildu talde politikoak Arkotza Parkaren hobekuntzari eta balio emateari buruz aurkeztutako mozioan azaldutakoa alderdi orokorrekin bat etorriz, eta klimaldaketara egokitzeko eta 2026tik aurrera garatu beharreko klima babeslekuen sarea planifikatzeko udal politikekin bat etorriz, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskadiko Alderdi Sozialista Euskadiko Ezkerra talde politikoek honako transakzio mozio hau proposatu dute. Getxoko udalbatzak honako hau erabaki du. Bat, Arkotza Parkea babesleku klimatikoen udalsarearen barruan sartzea, berdegune izaera, konfort klimatikoa eta funtzio soziala indartzeko jarduerak bultzatuz. Herritar guztiei zerbitzu eman ahal izateko. Bereziki adinekoei, aurrei eta gaztiei. Especialmente a personas mayores, infancia y juventud. Bi. Arkotza Parkea hobetzeko edo haren balioa nabarmentzeko jarduerei ekitea ohiko udal prozeduren esparruan. Herritarrei informazioa emateko eta parte hartzeko mekanismoak txertatuz, eta beti ere zorroztasun teknikoa jarduketen bideragarritasuna eta indarrean dagoen araudia betetzen dela bermatuz. La viabilidad de las actuaciones y el cumplimiento de la normativa vigente. Ez dugu onartzen. Ez duzute onartzen? Bale, bueno, lehenik eta behin... defentsara pasako zara Bai, barkatu. Lehenik eta behin transizionala ez onartzearen zergatia azaldu nahiko nuke. Lehenengo puntua gehitzeko prest egongo ginateke. Arkotza Parkea babesleku klimatikoaren, klimatikoen udalsarearen barruan sartzea, positiboa delako eta gure planteamenduarekin bat datorrelako. Baina horretarako ezinbestekoa da guk proposatutako jatorrizko puntua ere bai mantentzea. Bestela horrela ezan da ez, babesleku klimatikoa hitzpolit bat bihurtzen da, eta ez du bermatzen parkearen izaera naturala benetan babestuko denik. Ikusi besterik ez dago, Getxon nagusitu den parkeen eredua, lur naturala galtzen joan da, soladura eta elementu artifizialak nagusitu dira, azken finean ez, parke asko gero eta antz handiago dute elkarrekin Getxon. Orduan, biak bateragarriak izango liratekeela uste dugu.
Gure desadostasun handiena bigarren puntuarekin dator. Bigarren puntu hau ezin dugu onartu, ezin gara ados egon. Egia da, bigarren puntuan, ohiko udal prozeduren esparruan, herritarrei informazioa emateko eta parte hartzeko mekanismoa txertatu zaten dela, hortaz, bueno, antza parte hartzea aipatzen du, baina horrek ez du esan nahi, eta nik uste dut argi dago, beteko denik ez, argi esaten duelako informazioa ematea, ez erabakitzea. Ikusi izan dugu, ohiko prozedurak aipatzen digunean, proiektuak nolakoak izan direnez, proiektuak erabakita dagoenean eraukestea, edo proiektu ezberdinen inguruan eztabaidatzea eta gero apatean, eztabaidagai ez dagoen beste proiektu bat agertzea, kasunenean jendeari esatenak emante zaizkio, baina erabakiak agerian da beste nonbaiten hartuta daudela jada. Hori ez da, gure ustez parte hartzea, hori tramitea da, eta hori da ezin duguna onartu, agian entzun bai, baina erabikitzeko aukerarik ez. Parte hartzea esari garenean, hitz politak ez dira nahikoak, oso politak gelditzen da, baina ez dira nahikoak, eta benetako erabaki gaitasuna bermatu behar da. Mozioan zentratuz, mozioan izaten dugun bezala, algortako erdigunean espazio irekiak gero eta urriagoak dira, eta horrek balio handiagoa ematen dio udaletxe ondoan daukagun, aipatzen dugun espazio honi, Arkotzako parkeari. Azken urteotan, argi ikusten da, espazio hori ez dela lehentasuntzat hartu, mantentze faltak eta utzikeriak ondorio argiak izan ditu, erabilera gutxitzea, segurtasun sentsazioaren galera eta degradazio progresioa. Eta hau ez da kasualidadea. Hau ez da denboraren poderioz gertatzen den zerbait. Hau da kudeaketa eredu baten emaitza. Askotan, halako egoren aurrean, administrazioak irtenbide azkar eta ezagunetara jotzen dute, obra handiak, zuladura berriak, elementu estandarrak, baina egin dezaiogun galdera bat gure buruari, zintzotasunez. Benetan horrek egiten alditu hiriak bizigarriagoak, gero argiago dago ezetz. Izan ere, ez da guk esaten dugulako, esan ere, Europako hiri aurreratuenetan kontrako norabidean ari dira. Lur iragazkorrak mantentzen, itzal naturalak sortzen, espazioak modu malguan diseinatzen, azken finean, adien eta erabilara guztietarako egokiak izan daitezen. Ingurunearekin bateragarria den parke baten alde egitea ez da aukera estetiko bat, ingurumenaren ikuspegitik lur naturala mantentzeak ura zurgatzeak albidentzen du, bero arintzen du, eta klima aldaketaren aurrean espazio errelizienteagoak sortzen ditu. Zuaitzak itzalak ematen dute, temperatura regulatzen dute, eta airearen kalitatea hobetzen dute. Horregatik, parke hauek ez dira luzu bat, baizik eta benetako azpiegitura berdeak eta beharrezkoak. Aurrei begiratuta, gero eta ikerketa gehiagok erakusten dute, jolas naturalek, eta ez itxi eta estandarizatuetan oinarritutakoek onura handiagoak dituela. Mugimendu askea, irudimena, sormena... Baina, Anderea, denbora amaitzen ari duzu. Arriskuen kudeaketa ikastea sustatzen ditu, beraz, ez da moda bat, osasun publikoko kontua da, eta horren garapenarekin zuzenean lotutako gaia. Eskerrik asko, beste norbaitek, Benito jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin Arkotza parkea hemen ondoan dago eta bai, espazio berde garrantzitsua da gure ingururako. Lehenik eta behin bere kokapenagatik, zerbitzuetatik hurbil dago, egoitzen guru batean, eta gero daukan tamainagatik baita ere, ezta? Horregatik guztiagatik oso espazio erabilgarria da, aurrek erabiltzeko, paseiatzeko, txakurrateratzeko, dena delakorako. Zentzu horretan ados gaude bai lehenengo proposamenarekin. Alik eta gehien babestea bere pavimentazioak egiteko, hala eta guztiz ere ez gatoz bat, bigarren puntuan proposatzen denarekin.
Eta mozioaren justifikazioan adierazi dugu, esate baterako egurrezko pasabidea jartzea, banku gehiago edo kolumpio gehiago. Uste dugu interbentzio hauekin espazio horrek galde ezakela itxura natural hori. Eta badakit justifikazioan aipatzen dela ez da gehiagizko eskuartzeak ekidin nahi direla artifiziala direnean. Eta, diseinu paisajista naturalago egin nahi dela, baina gure ustez, bai hori zen nahi dugu, bai arkotxarako eta parke guztietarako, eskola patiotarako baita, baina zentzu gehiago izango luke esate baterako hemengo San Ignacio plazako parkean egitea bere tamainagatik hori da gehien erabiltzen duten aurrek. Eta horrela Arkotxa parkea utz genezake eremuko birika berde modura. Deigarria iruditzen zait, Galeako pasabidean esate baterako, badagoela bide bat, belarretik igarotzen dena, eta, kontrasankorra eman dezake, ez da? Kanpa bat hitz egitea, bidegorria eta bestelakoak daudenean, baina niri deigarria iruditzen zait, erakusten digulako, beti dagoelako nolabaiteko interesa edo behar izana, hain artifizialak ez diren espazio baten egotekoa. Bedarrean esertzea, adibidez, arbolak dauden leku batean, eta horregatik uste dugu balioan jarri beharra dagoela espazioak izataren garrantzia, ez da, espazio basatiagoak behar ditugu nolabait esatearren. Hala, erabilerak ezin dira hein definituta egon eta herritarrek aukera izango lukete nahi duten moduan erabiltzeko parke hau. Eta gainera, jokoa litzateke hain mugatuta egongo. Batzutan, zuhaitz bat erorita, paloak eta barba daude, horiek dira jolasik onenak aurrentzat. Bukatzeko, espazio berdeetan egin daitezken eskuartzei dagokienez, hau beti da arrisku bat, ez da? Ikusi izan dugu, plazak birgaitu direla eta gero ez dagoela itzalik, edo kale bat birgaitu dela lehen zuhaitzez betea zegoena eta orain asfaltoz beteri dagoena, eta zuhaizto batzu jarri dira lorontziarekin, eta listo, hormetzen ikusi dugun bezalaze. Beraz, horregatik aurrekariak horiek izan da, arrisku bat iruditzen zaigu esku hartze oro. Eta zeharkako aldaketan ikusi dugun bezala bigarren puntu horretan arrisku hori ikusi dut azken finean. Espazio berdeari etzaiolako balio nahikoa ematen, gustatuko litzaidake oker egotea, baina aurrekariek kontrakoa erakusten digute, eta horregatik nire taldetik ere ez nator bat proposamenarekin, eta beraz kontrako botoa emango dut. Hori bai, gainerako parken kasuan, edo eskola zentroetan aspaldi esan genuen bezala, ondo legoke esku hartzea. Eskerrik asko. Uste dut hauek helburu partekatuak izan daitezkeela, ez da? Horregatik ez dugu ondo ulertu. EH Bilduren erantzuna. Informazioaz ari zarete, parte hartzeaz, eta arauak betetzeaz, beraz ez dugu ulertzen hoietatik guztietatik zein ez duzuen onartzen, nola nahi ere zeharkako emendakin honetan gure ustez ondo jasotzen da proposamenaren funtsa, klimaldaketara egokitzeko gogoa, eta gainera udal politikan integratzen dugu. Eta horren adibide da babesleku klimatikoen sarea, politika publiko antolatua dugu. Benetan deitoratzen dugu EH Bilduk emendakin hau ez onartzea, azken finean bere proposamena kontutan hartzen, baina nola nahi ere proposatzen duguna ez da parkea babesteari uko egitea. Baizik eta, muga batzuk
kentzea arbitrario direlako eta blokea dezaketelako etorkizunean esku hartzeko aukera oro. Es decir, sí a proyectos bien hechos. Honekin bai esango genioke ondo pentsatutako proiektuei, herritar guztientzat pentsatuta dauden proiektuei. Por motivos de salud. Eta kontutan izan kolektibo zaurgarriak osasuna arazoengatik edo dena delagatik behar izana dutelako. Eta gure proposamenean jasotzen da babesleku klimatikoek azken finean vegetazio gehiago dakarte, itzala egiten dute, deskantzurako espazioak ere hortxe dira eta irisgarriagoak dira. Eta hori da gure proposamen azken finean. Pena bada, behar bada, gobernuko taldeekin mozio bat aurkezteko aukera egonda, baina gu lanean jarraituko dugu edozein kasutan ere. Arkotza hobetzeko, parke guztiak hobetzeko, arduraz, plangintzaz, elkarrizketa baliatuz, eta alderdi sozialista beti egongo da hor. Norbaitek, Zorri Alekerika jauna. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate Andrea. Eta egunon berriro, EH Bilduk ekarri digu mozio hau Arkotza parkea berritzeko. Alde batetik, parke honetan gainbehera egonda, bat gatoz, eta egia da gauza desberdinak egin ditzakegula. Argi dago, Arkotza parkea berritu behar dela. Ikusi dugu, azate baterako Kolumpion kasuan batez ere, zubitxoa daukan tobogana oso zarra dela, eta inguruko leku batzuetan bakarrik, esku hartu dela, eta arriskutsa da aurrentzat. Ikusi dugun bezala zuhaitz nahikotxo daude bertan, eta egokia izan liteke bertan aurrentzako jokoa jartzean material naturalekin eginda esate baterako akaziaren egurra. Bestalde, niri pertsonalki harritu egin dauen zerbait aipatu nahi dut. EH Bildu konfiantza osoa du udal gobernuarengan parte hartze prozesuei dagokienez. Eta gero gainera esaten du herritarrek esandakoa errespetatuko dutela. Ezin dugu gauza bera esan, ezin dugu esan, herritarrek parte hartze prozesu desberdinean diotenari, kasuan dirik egin diotenik, esate baterako pedalara jartzea izan zen, parte hartze aurrekontuetako proposamenik bozkatuena, eta gobernu talde honek ez zion jaramonik egin. Edo bestelako prozesuetan oroar ideiak errepikatzen dira, proposamenak egoten dira, baina proposamen batzuk onartu dira pertsona bakarrak eskatu dituenak. Kontutan hartuta hau bezalako konsiderazioak ez dugu argi ikusten parte hartze prozesua aintzat hartuko denik. Eta horrek atzerapen gehiago ekar ditzake, ikusi ze gertatzen ari den hiri autobusarekin. Nolanahi ere, parte hartze prozesu honek gure uste zentzu gehiago izango luke parke mota eta erabilerak identifikatzeko. Baselako parke naturala nahi den esate baterako EH Bildu proposatu horregatik, abstenitu egingo gara puntu honetan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, alkate Andrea. Eskerrik asko, alkate Andrea. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi ditugu, Arkotza parkeagatik erakutsi den kezkagatik uste dugu oso espazio baliotsua dela, eta badakigu zaindu behar dela. Baina, uste dugu transakzionalean planteatugun bezala haratago joan behar garela eta gure hiri ingurua klimaldaketara egokitu behar ditugula. Arkotzako partea egoera honean dago eta horrek balio ambiental ona edo importantea ematen dio. Eta Arkotzak baditu ezaugarri batzuk eta bere tipologiagatik Arkotza esate baterako etorkizunean egon daiteke sare honen baitan. Udalak sare hori garatzea aurreikusita daka. Hori da gure lehentasuna. Eta gero ikusiko dugu zein beste erabaki arditzak egun. Azken finean hau udal tresna bat da, segurtasuna bermatzeko, bero asko egiten duenean batez ere. Datu klimatikoek diote beharra izan hau egon badagoela. Eta azterlan batzuk egin dira, eta hoien arabera getxok
urtean 5 egun izan ditzake 45 gradutik gorako temperaturekin. Hau ez da erabaki politiko hutsa, eszenatoki klimatiko bada. Eta biodibertsitatearen galera eta beste kalte batzuk ekidin nahi ditugu. Eta hain zuzen ere horretan dugu jarrita gure lehentasuna. Eta horregatik ari garenean arkotxan esku hartzea hitz egiten ikuspegi integraletik egin behar da, epe ertain eta luzera. Naturaltasun izaera mantendu bai, baina ikusi beharko dugu nola egokitu gaitezkeen espazio seguru, resiliente eta erabilgarria izaten jarraitzeko. Komentatu den bezalase, hau ezin da izan bakarrik, porlana bai, porlana ez. Izan ere, benetako erronka da nola diseinatzen ditugun parkeak klima arriskuak aintzat hartuta eta gizartaren behar izanak baita ere. Ikuspegi hori bat dator klimaldaketaren aurka borrokatzeko euskal legearekin. Urban Klima 2050 planarekin baita. Bertan planteatzen dira zenbait esku hartze gu proposatutako zentzuan. Eta ulertzen dugu arkotza bera etorkizunean adibide izan daitekela. Eta zentzu horretan lan egingo dugu. Horretan jarriko ditugu gure lehentasunak. Horregatik guztiagatik bat gatoz mozioaren filosofiarekin, baina ez denez gure transakzionala onartu, ezin dugu onartu mozioa dagoen bezala, mugak jartzeak oztopo izan daitekelako irisgarritasun eta segurtasun zein espazio orlan erabakiak hartzeko. Horren bestez argi eta garbi, bai berdegune izaera mantendu nahi dugu, baina aldi berean aztertu nahi dugu. Zorroztasun oso eta etorkizunera begira, nola eskain ditzakegun espazio seguru, erakargarri eta batez ere klimaldaketara egokituak, adin guztietarako. Horregatik guztiagatik mozioaren aurka bozkatuko dugu, eta aldi berean diogu konprometituta gaudela EAJ-tik, proiektu orekatu irisgarri eta partizipatiboan lan egiten jarraitzeko. Arkotzarako, ausorako, zein erronka klimatikoi aurre egiteko. Beraz, kontra bozkatuko dugu, eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek, Zelai Andrea. Lehenengo eta behin, ez da guk ez dugula udal taldearen edo, del gobernuaren edo, beste norbaiten babesa edo lankidetza nahi. Gukatzo kontraproposamen bat egin genuen, gaur ere bai, esaldu dut, ados egon gintezkela lehenengo puntuarekin, eta inkluso ez, biak egoterekin ados egin gintezkela, baina bigarren puntuarekin desadostasunak zeudela. Erantzuna, ez. Orduan, ematen du, guk ez dugula hitz egin nahi, ematen du guk gauza hitziak ekartzen ditugula, eta hori ez da egia. Argi dagoena, beste batzuk bai hitzita dituztelak, ez? Dituztela marko general pilo bat zabalik dituztenak, hor hitz egin behar direnak, plangintza bat dago, eta hor ezin da ezer gehiago sartu. Kontuz, eskatzen ditugunean, pulmones verdes. Gogoratu nahi dut, Getxon, un pulmón verde dala Sake Plaza. Ez dakit besteontzako, baina guretzako arrarzo amar egiten zaigu zonalde horri pulmón verde deitzea. Eta entzute, parte hartzearen inguruan, pues sí, no es que no tenemos ningún tipo de fe. Ez dugu uste, ez. Hobeto edo txarrago egingo deni, baina argi daukaguna da, gure irizpide politikoa dela uste dugu gauzak horrela egin behar direla, eta horregatik jarraituko dugu eredu hori defendatzen. Parte hartzean oinarritutako eredua. Uste dugulako demokratikoagoa dela. Horretan lan egiten jarraituko dugu. Eta pare bat kontzeptu azaldu nahi ditut, parte hartzea ez da entzutea soilik. Bale? Hortik ere bai dator gure desadostasuna bigarren puntuan. Entzute prozesua da, jendea entzutea. Jendeak iritze bat ematen du, ekarpenak egiten ditu, baina erabakietan kontrolik ez daukan. Entzu daiteke bai, baina horrek ez du esan nahi, entzundako horrek eragina izango duen benetako erabakian. Eta nik uste dut, hori dara gehiago udal honetan praktikatzen dena. Udal gobernu honek praktikatzen duena. Gehiago esan da, bigarren puntuan esaten da, informazioa eman, gu
zer da parte hartze prozesua eta zergatik egiten dugu parte hartze prozesu baten alde, logika bestelakoa delako. Hasieratik argi dagoelako ekarpenak pisua daukatela, prozesuak berak baldintzatzen dituelako aukerak eta erabakiak, eta erabakiak ez dira borondate huts sartzen. Galdera bat egiten da, zer egin nahi dugu espazio honekin, bai. Eta galdera hori herritarrekin batera erantzuten da, eta ez planifikazio batekin. Beste norbaitek? ¿Alguien más? Sí, yo sí quiero aprovechar Nik baliatu nahi dut replika txanda hau gai bat planteatzeko. Eztabaida politikoak onartzen ditu trampak, baina klima aldaketak ez, ze eredu ekonomiko eta sozial baten ondorio da, eta horregatik ezin zaio tramparik egin. Zentzu horretan, zemento gehiago ez jartzea bai da berdeguneak babestea. Eta zentzu horretan, udal lurzoruaren 6% urbanizatzea planteatzea, aurreko hilabetean egintzen duten bezala, edo planteatzen dituzuen neurri hauek ez dira berdeguneak babestea. Orduan ezin dugu klima babeslekuei buruz hitz egin, oso hitz politak baitira paperaren gainean eta legegintzaldi planetan, baina ezin dugu klima babeslekuak proposatu eta izan daitezela uharteak hormigoiaren erdialdean, ez? Orduan ezin dugu hiritartu eta zementuz bete, eta gero esan lauzuaitz landatu ditugula, eta hori berdeguneak babestea denik. Klima babeslekuak bai, baina demagogia ez, eta esatea horren aurka egiten ari garela, ez da egia. Eskerrik asko, beste norbaitek? Ez? Beraz, bozketara pasatuko gineateke. Mozioaren aldeko bozkak, EH Bildukoak, kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, Partido Popularra. Eta honez beste 173. Puntura pasatuko gineateke, Elkarrekin Podemos udaltaldearen mozioa, Getxo Kirolaren hobariak automatikoki aplikatzeari buruzkoa. Uno de los principales retos institucionales en las prestaciones... Gizarte prestazioak biztanle hartzaile guztiengana iristea lortzea da prestazio horien erronka instituzional nagusietako bat. Aitzitik, gaur egun hainbat faktorek eragozten dute hori. Faktore horien artean daude batik bat, prestazioen berri ez izatea, administrazio izapideen zailtasuna eta are gehiago, prestazio hori norberarentzat ez dela uste izatea. Efektu horri non take-up esaten baitzaio ingelesez eta horrek eragiten du laguntza jaso lezaketen guztiek, ez jasotzea. Gizarte prestazioen eskaerari buruz eskuragarri dauden kalkuluen arabera, Mendebaldeko Europako herrialde askotan gizarte laguntzak jasotzeko aukera edukiko luketen pertsonen erdiak, baino gehiago ez dituzte jasotzen. Halaber, administrazio gainkargari dagokionez egoera bidegabea sortzen da diru sarrera txikiagoak dituzten edo kolektibo zaurgarrietakoak diren pertsonentzat. Gure udalerrian Getxo Kirolak abonua urtero ordaintzen da eta gainera hilero edo 3 hilean behin ordaintzen dira kirol ikastaroetarako abonuak. Diru sarrera txikiagoak dituzten pertsonen eta familien kasuan aurreko urtearen amaieran irekitzen da hurrengo urteko abonuen hobariak eskatzeko epea. Txostenean jasotako datuak ikusita, neurri horren eragina mugatua da. 2024an 1224 hobari eskaeraren aldeko ebazpena eman zen, 49.840 euroko zenbatekoarekin. Aurreko urteetan zifra askoz ere txikiagoa izan zen, 2022an 333 eskaeraren aldeko ebazpena eman zen, 30.711 euroko zenbatekoarekin eta 2023an 362 eskaeraren aldeko ebazpena, 36.262 euroko zenbatekoarekin. Gure ustez, justizia sozial eta fiskalean aurrera egiteko eredu progresiboagoetarantz pausoak eman behar ditugu. Batipat, Getxoko pertsonei eta familiei beren egoera ekonomikoagatik soilik gainkarga administrazioak ezer gaiteko hori guztia dela eta honako erabaki proposamena helarazi diogu. Getxo Kirolakek automatikoki aplikatuko ditu
abonuen hobariak Bizkaiko Foru Aldundiak Bizkaiko Udalen eskura jartzen dituen datuak baliatuta. Orain mozioaren babesa egingo dut. Pleno honetan ia bat egin dute Getxo Kirolakeko errektoretza kontseiluan aurkeztu zenuten tarifazo hori. 20%ko igoera planteatu zenuten, bazkideen kuotetan eta gainera murrizketako barietan. Igoera hori gehiegizkoa da, bidegabekoa, eta gainera ez dago justifikatuta ez delako zerbitzuriko hobetu. Itxuraren aurka, guk uste dugu, fiskaletatea, eta horren barruan zergak eta prezio publikoak sartzen dira, progresiboki aurrera egin behar dutela, justuago, bidezkoago izan badin, horrela bizilagun guztiek, Getxoko bizilagun guztiek, aukera izan dezaten kirola praktikatzeko, beraien errenta edozein dela ere mozioan azaltzen denez, gizarte prestazioak jasotzeko aukera duten pertsonek ez jasotzea, tamalez oso ohikoa da, izapideak oso nekagarriak direlako, ez dutelako ezagutzen haien berri, edo pentsatzea, obari horiek ez direla norberarentzat, ez? Eta batzuetan naiz eta obari horiek edo prestazio sozial horiek eskatu eta naiz eta eman, hala ere, gainkarga administratibo bat dago, hau da, onuradunek, errenta txikiak izanagatik, paper gehiago egin behar dute, epeen pendiente egon behar dute, papela aurkeztera joan behar dute, beraz, bidegabekeria bikoitza gertatzen da. Iruditzen zaigu, zuzeneko aplikazioa egin beharko litzatekeela eta izapideak sinpletu egin beharko liratekeela. Mozio honekin proposatu nahi dugu, heltzea gai honi, hastea gai errexenetik, eta guretzako hori errexena litzateke, Getxo Kirolakeko hobariak. Nahiko gauza sinplea da eta datu hori errenta aitorpenean agertzen da. Eta gainera hobari horiek, zenbatekoa txikia izan da, askotan, balizko onuradun asko jaso gabe edo eskatu gabe geratuko dira. Beraz, Getxo Kirolakek eskatu diezaioke Bizkaiko Foru Aldundiari errentaren, abonudun bakoitzaren errentaren emaitzak, eta horrela, abonudunek ez lukete aurkeztu beharko hori. Eta horrela, deskontua zuzenean aplikatuko litzateke. Eta horrela, hobaria jasotzeko eskubidea duen inor litzateke jaso gabe geratuko, eta gero inork ez luke ordainduko, ez luke gainkarga hori izango, ez? Izapideen gainkarga. Beraz, proposamen hau lehenengo urrats bat izango litzateke, zerrega progresibitatean eta justizian aurrera egiteko bidean, bizilagunei hainbat izapidez, beharrez diren izapideak aurreztuta eta bizitza erraztuta baita ere. Horrela, kirola egitea errazagoa izan dadin guztientzat. Eskerrik asko, beste norbaitek, kontzalde jauna. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Elkarrekin Podemosek planteatzen duen helburuarekin ados gaude. Hau da, hobaria jasotzeko eskubidea dutenek jaso ditzatela, baina ezin dugu mozioa babestu gure ikuspegia ez baitator bat hobari horiek aplikatzeko prozedurarekin. Zerga ordenantzak esaten duenez, beti aplikatzen dira hobariak, beti ere behar bezala edo epeak errespetatuta planteatzen bada. Mozioak automatismo bat planteatzen du eta ez da juridikoki bideragarria. Zerga datuen interoperabilitateak interesdunaren baimena behar du eta hori lortzeko eskabide bat aurkeztu behar da. Gainera eskabidea ez da gainkarga baizik eta berme bat. Ez, horrela pertsonak egin dezakelako, akatsak zuzendu, paperak aurkeztu, bestetik, eskabideak kentzeak administrazio karga handiagoa eragingo luke.
ze espediente guztiak berrikusi beharko lirateke orduan, helburua ona bada ere, iruditzen zaigu, mozioak planteatzen duena ez dela bideragarria eta horregatik ez dugu babestuko. Beste norbaitek, Bilbao Andrea. Egun on guztioi. Mozioaren izenburuak dio Getxo Kirolaleko hobariak automatikoki aplikatzea dela bilatzen dena. Lehenengo zalantza automatikoki aplikatu nori. Getxo Kirolako bazkide izan nahi duten bazkidei, beti ere hobariak izatea eskubidea badute ala getxostar guztiei. Baina nola kudeatu hau? Eskaria zuzenean egiteak zeintzuk dira Bizkaiko Foru Aldundiak udalen eskura jartzen dituen datuak? Hori da sortzen zaigun beste zalantza. Bizkaiko Foru Aldundiak getxostarren datu pertsonalak eta babestua jartzen ditu udalen eskura norbanakoaren baimenik gabe? Uste dugu Elkarrekin Podemosen mozioa interoperatibitateaz ari dela, baina guk dakigula hori ezin da automatikoki egin. Norberak, administrazio hori espreski baimen eman behar dio beste erakunde batzuetan edota erakunde bereko bestarlo batean dauden datuak kontsultatzeko. Ezin da automatiko egin. Eta badago jende bat zeinak nahiago duen bere datuen berri inorez izatea, eta hori ere zilegi da. Beraz, automatikoki zer egin daiteke automatikoki? Ezin dugu aipatu gabe utzi norberaren egoera ekonomikoa datu pertsonala bestua dela, eta zentzu horretan administrazioa zuhur ibili behar dela zer egin eta ustezko eskubide bat ezin dugu kudeatu, barkatu. Ezin dena egin da ustezko eskubide bat kudeatzeko asmoarekin onartutako beste eskubide batzuk urratu. Gainera, aitortu behar da Getxo Kirolakeko hobari sistema eta prozedura ez dela esaia ez txarra. Bazkidetzeko eskaria egin eta 15 egun daude hobaria jasotzeko, eskaria egiteko eta paperak aurkezteko. Ebazpena jaso arte ez da ez ordaindu behar. Eta behin hobaria jasota iaia automatikoki mantentzen da hobaria baldintzak ematen diren bitartean. Eskatzen den dokumentazioa ez da astuna, errenta aitorpena edota familia liburuak. Interoperatibitateaz baliatzeko aukera ere badago. Hori bai, aldez aurretik baimena eman da. Labur bilduz, ahalegin txiki batekin hobaria eskuratu daiteke, eta ez da dirua aurreratu beharri. Administrazioak ematen dituen beste hobari prozedura batzuek ez dute abantai hau eskaintzen, dirua aurreratu beharrez izatearena alegia. Beraz, hobarien inguruko informazioa hobetu daitekela, ados. Prozedura aztertu daitekela hobetzeko, ados. Dena hobetu daiteke apur bat, baina aitortu behar dugu gauzak egun nahiko ondo daudela. Horregatik guztiagaitik ostenituko gara. Eskerrik asko, beste norbaitek, bai Andrea jauna. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bai, iruditzen zaigu asmo honekoa dela proposamena. Hau da, hobariak herritar guztien gana iristea, baina iruditzen zaigu ez dela zuzenbidera egokitzen, hau da. Ezin dira herritarren datu fiskalak automatikoki jaso dagokion pertsonaen baimenik gabe. Legez kanpokoa litzateke, esan bidezko baimen bat behar da. Beraz, herritarren gana iristeko publizitate gehiago beharko litzateke. Eta hori, bai, ahalegin hori egin beharko luke Getxo Kirolakek eta udalak, ez? Getxostarrek ezagut ditzaten eskura dituzten hobariak eta eskubideak. Baina, adibidez, zaborren tasak ere badu hobari bat, uste dute 90-koa. Gutxieneko soldataren ehuneko jakin batera iristen ez direnentzat. Baina esan bidez eskatu behar da, eskabide bat egin behar da. Beraz, bai, esan bezala, ideia ona da, baina iruditzen zaigu zuzenbidearekin ez datorrela bat, baina bai, publizitatearen arloan bai. Zergak ordaintzekoan, izena emateko garaian, horri publizitate gehiago egin behar du udalak. Eta baimena, kasila bat edo laukitxo bat markatuta, horra adierazten da, udalak baimena duela zure datuak baliatzeko, beraz, abstenitu egingo gara, proposamena ona delako, baina ez delako egokitzen zuzenbidera. González jauna. Egunon, bueno.
primer lugar, quiero agradecer a... Lehenik eta behin eskerrik asko Elkarrekin Podemosi, interesa izan dutelako beraien obari sistema, Getxo Kirolaken obari sistema hobetzeko, gu horrekin bat egiten dugu, hau da, obaria jasotzeko eskubidea duen orok jaso dezala horraino oso ondo, baina behin hori esan da, komeniko litzaiguke esatea nola funtzionatzen duen sistemak, zen susmoa dut, badegoela tarte bat, errealitate administratiboaren eta mozioa jasotzen duenaren artean, edo agian Getxo Kirolak oso efizientzia handiz egiten du lan eta horregatik jende batzuk ez dira konturatzen. Gaur egun abuonudunek beraien obaria jasotzen dute ordainketaren unean eta batez ere beraien zerga datuak konsultatzeko baimena ematen dutenean. Baimen hori ez da kapritxo burokratiko bat, ez da mania bat, legeak ezartzen duena da. Eta zerbitzu publikoak kudeatzen dituztenek badakiten muga batzuk ezin direla gainditu. Ezin dugu lege bat hobetu beste bat urratuta. Badaude muga batzuk ezin direnak zeharkatu, naiz eta asmoa ona izan. Hemen ona ekarri zaigun proposamena da automatikoki ezartzea obariak. Eta zerga informazioa zuzenean eskuratzea abonudunena, baimenik gabe. Eta suabe esan da, arazo txiki bat ikusten dugu, legez kanpokoa da, ilegala da, ez da baidagarria, ez da opinagarria. Datuen babesa oinarrizko eskubidea da, eta hori babesten duen lege esparrua ere oso argia da. Ze bestela, bez, aldundiak eskura jarriko lituzke 11 datu ukera bilditzagun. Legoke gaizki, gauzak alako errezak balira, lan asko aurreztuko genuke. Baina datuen erabilera hori egiteko esan bidezko baimena behar da, hori udal guztiek daukate, dakite autonomo guztiek, eta horregatik legea errespetatzearren kudeatzen dituzte obariak horrela. Hori gutxi balitz, egungo sistema dagoen arinenetako eta errazenetako bat da. Zerga obariei dagokienean gutxitan izaten da halako egiaztapenak behar dituen prozesu bat hain azkarra. Eta hau ez da iritzi bat da, esperientzia eta eguneroko praktika eta emaitzak dira. Bai, egia da, nahi dugu obaria jasotzen dutenen kopurua areagotu. Bai, horrekin ados gaude, baina ez arauak urratuta. Badaude, beti hobetu daitezke gauzak. Informazioa, eskabideak, gogorarazpen personalitzatuak, epeak zabaltzea, bai formularioak simplifikatzea, baina udalari zergadatuak kudeatzeko baimen unibertsala ematea, ez. Ezin iruditzen zaigu segurtasun juridikoa urratzen duela eta urratu egiten ditu eta ez direla negoziagarriak herritarren eskubideak naiz eta asmoa ona izan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Norbaitek beste zerbait? Benito jauna. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, agradezco a... Eskerrik asko alkate Andrea, eskerrik asko talde guztiei egindako ekarpenengatik. Eztabaida gehiago zentratu da alderdi teknikoetan. Talde guztiek esan dutenarekin ados nago esaten dutenean baimena eman behar dela datuak eskuratzeko garaian. Bai, horrekin ados nago, baina traba tekniko huts bat iruditzen zait eta gainera erraz konpon daitekeena, hau da, Getxo Kirolakeko abonudunei galde dakieke bazkide egiten diren unean, baimena emateko, eta nahi ez duenak ez luke emango. Eta urtez urte eskatuko lituzke obari horiek. Eta horrela, obariak zuzenean aplikatuko lirateke, eta oraintxe bezala kargua egingo litzateke bonifikazioa edo obaria ezarrita. Beraz, eskerrik asko zuen ekarpenengatik, baina ez zait iruditzen traba
ez denik konpongarria, traba tekniko hutsa da. Intervención para la defensa de esta moción. Mozio hau babesteko esku hartzean pentsatuta agian gauzak pixka bat nahastea da, baina konturatu naiz berez administrazioak ezin duela berak sortzen duen dokumentazioa eskatu. Horregatik, hobari eskatzen duten pertsonek ez lukete zertan beraien zerga aitorpena aurkeztu. Hori administrazio batek sortu badu. Ez dakit agian gauza gehiegi korapilatzea da. Baina edozein kasutan, hobari horiek hobetzeko moduak proposatzen jarraituko dugu, baina iruditzen zaigu haiek zuzenean ezartzea dela ezinbesteko urrats bat. Eta baimen huts batekin konponduko litzatekeela. Eskerrik asko. Norbaitek beste zerbait gehiago? González jauna. Niko bar txiki bat besterik ez. Getxo obaria jasotzeko eskubidea duten abonudunek bi modu dituzte, bat guri baimena ematea eta bi beraiek dokumentazio ekartzea. Nik agian ez dut nahi inork nire zerga dokumentazioa jasotzea. Eta nahiago du nik entregatu, iruditzen zait, gogorarazpen bat egingo dut. Obariekin hasi ginenean, hasteko, lehenik eta behin, zegokion tasa ordaintzen zen eta gero itzulketa egiten zen. Uste dut hori errektore batzorde batean egintzela, zuzendaritza batzorde batean, eta hori aldatu egintzen. Benetan esaten dut, ezin direla izapideak erraztu, gehiago erraztu. Eskatzen den gauza bakarra da zer gaitorpena. Entregatu egin daiteke edo datuak eskuratzeko baimena eman. Bueno, honez beste bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Elkarrekin Podemos, kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea, abstentzioak, Partido Popularra eta EH Bildu. Eta honez beste, galdezkaera atalera pasa aurretik, nik bai nahiko nuke hitz bat esan. Gaur egia esateko ez da ohiko udal batzarra, gaur gure idazkariaren azken udal batzarra da, guzti utzi egingo gaitu, bere bizian beste proiektu batzuk egiteko, eta bai eskerrak eman nahiko nizkioke eta nahi dizkiot ere bai udal taldearen eskutik, bere laguntzagatik, bere ezagutza beti ere taldearekin eta nik uste dut osoko udalbatzar osoarekin partekatu duelako. Baita zalantzak eta izan ditugunean bertan izan dalako eta batez ere egonkortasun juridikoa eman digulako guztiei, udalonei, eta erakutsi gaituelako zer dan zerbitzu publikoa eta nola egiten dan lana zerbitzu publikoan. Beraz, espero dugu hemendik aurrera hainbat eta hainbat proiektu berri beste modu batekoak hastea, disfrutatzea zure etapa berri honetan, eta bide batez ere bai, egu berri on guztiei. Bai, hitz. Bakarrik esan iraldetik, bai osoko bilkura honeri eta izan dodazan beste 6 gehiago ezagutu egin ditut, 23 urte luzera hoetan. Eskerrak emon, nireganako ekidozu nire pertsonerako eta nire lanerako izan duzuen berigirune eta errespetoa gaitik. Eta hori gaur egun eskertzekoa da. 23 urte luze izan dire, nire txako aukera eder bat izan da, 23 urtean pertsona egotie. Saiatu naz, planen egitean, aldoan guztien, eman doa daukatena,
Eta 23 urte luzeetan, segurazki, utxunea egon diraz. Hori argi dago. Eta hori nartu behar dugu. Eta horrek utxeraren gaitik, edo baita lanetan, edo zuekiko harremanetan, aparkamena eskatzea. Hori bidezkoa dela. Eta, jarraituko beste gauza batzuetan, ze udaletik aparte bizitza baldin jarraitzen dago. Quería agradeceros a todos los miembros de este... Eskerrik asko, osoko bilkura honek dago batzar honetako eta ezagutu ditudan beste sailetako guztiei, eskerrak. En lo personal y profesional. Y eso, pues, es... Por errespetua erakutsi didazuelako, 23 urte izan dira, aukera bikaina hemen getxon lan egiteko, iruditzen zait, gogor lan egin dudala, 23 urte luze hauetan, baina noski, hanka ere sartu dut. Eta seguruenik ere, ez nuen beti ondo jokatuko, ez lanean, ez jendearekiko harremanetan, eta horregatik barkamena eskatu nahi dut joan aurretik. Baina, pentsatzen dut beti izan dela gauzak eraikitzeko asmoarekin, besterik gabe, egu berrion guztioi, badago bizitza, getxoko udalaz arago, eta espero dut, gozatzeko aukera izango dudala. Bai, egu berrion guztioi, eta espero dugu festa politak pasatzea denon artean. Andrade jauna, zerbait nahi zinuen esan. Bai, eskerrik asko alkate Andrea, nik ere idazkari jauna zoriondu nahi nuen. Zurekin oso gauza asko partekatu ditugu, zalantza asko, borroka asko, lan handia egin duzu, osasuna sakrifikatu ere. Eta beti izan zara... lagungarria, konfrontazio zure partetik geratu izan da beti. Oso modu profesionalean lan egin duzu eta nik benetan eskertzen dizut hemen egindako lan guztia urteotan. Eta getxostar guztiei jai zoriontzuak opa dizkiet, funtzionario guztiei, udalonetakoei baita ere. Eta espero dugu orten izan garen honearen erdia bintzat izatea. Eskerrik asko. Veo que hay una persona en el público. Publikoan pertsona bat daukagu, ez dakit hitzartu nahi duen edo ez. Ala bada. Los 10 minutos, 10 minutuak entzungo diogu eta amaiera emango diogu osoko bilkurari, udalbatzarrari. Buenas tardes, mi nombre es Margarita González. Arratsaldeon, Margarita González naiz. Los vecinos de las Arenas... Areetako bizilagunok ez gara nekatzen azken orduetan egindako guztian erroreak ikuskaz, baina udalak dio dena bikain dagoela. Eta badirudi bizilagunak ere oso pozik gaudela. Hain da, hainbeste, hainbat sinadura jaso ditugula kontrakoa diotenak. 4 puntu landu nahi ditut hemen lehenik eta behin. A cuenta de estrechar calzadas al máximo surgen problemas. Galtzadak estututa arazoak sortzen dira. Santana eta Masimo Agirre kaleen artean oso zaila da autobusentzako bertatik pasatzea eta gauza bera geratzen da musika eskolako biribilgunean. Normala da, baina oso arriskutsua trailerrak eta autobusak ikustea bidegorrietatik sartzen ez dutelako maniobrak egiteko espaziorik eta egoera berdina bizi dugu kale nagusiaren hasiera. Horretan ez dakit behar bada ez dituzue neurriak ondo hartu. Bigarrenik, beste arazo bat, aparkatzeko partzelak linealak dira kale horietan, Maximo Agirren eta kale nagusian. Eta plaza individualak markatuta ez daudenez eta zuhaitzak daudenez galtzadan, espazio asko galtzen da. Eta gainera, aparkamenturik soberan ez daukagu. Uste dugu, seinalizazio egokiarekin, partzela individualak ondo jarrita, asko aldatuko litzatekeela arazoa. Bizilagunek uste dute, udalak ez duela interesik erakusten ibilgailuekiko.
erraztasuna jartzarekiko. El tema del aparcamiento está muy complicado. Aparkamenduaren kontua oso komplikatua dago, gero eta gehiago, gero eta plaza gutxiago daudelako. Udalari asko kezkatzen dio ingurumenak, baina nire erantzuna edo nire kezka zer da, zer kontzatzen du gehiago, azken orduan lanetik datorren bizilagun batek eta aparkatzen duenak edo auzoari 1000 buelta eman behar dizkionak aparkatu ahal izateko. Hau pertsonalki diot, izan ere nire senarra azken finan gaueko 10etan dator eta beti kabreatuta dator. Bestalde, kanpainak daude tokiko merkataritza berraktibatzeko, jenteak ezin duenez aparkatu merkatalgunetara joaten dira, erraz aparkatzera. Bide batez, non dago promestu zeniguten parkina, Mercedetak hori? Hirugarrenik, bidegorriak. Zergatik duzu hainbeste interesa kilometroak eta kilometroak egiteko? Azkenekoa izan da aparkameleku gehiago kentzea eta zuhaitza kentzea kale nagusiaren amaieran. Ez gaude bidegorrien aurka, baina hainbeste behar ditugu benetan? Desproposito bada, ez dagoelako hainbeste jende bizikletan dabilena. Hau ez da Holanda, ez da inoiz izango. Oinezko gehiago daude, adineko jende gehiago, aretatik buelta bat ematea besterik ez dako hori ze ikusteko. Bidegorriak gutxik erabiltzen dutela ikusteko. Hala ere, gehienak oinezkoak eta adinekoak dira. Arriskuan jartzen direnak bidegorri hori ez zapaltzeko, edo ez zeharkatzeko. Europa askotan aipatu duzue, kopia dezazue beraien plangintza ona. Laugarrenik. Eta bi aldiz gehiago esan behar badut, esango dut, izan ere, hirugarren ez nator, zuhaitzen kontua proposatzera. Esango didazue jada erantzun didazuela, baina ez ditugu hitzak nahi, ekintzak baizik, eta ez ditugu ikusten. Ingurumen arloko zinegotziak esan zigun jada. Udala konprometituta dago zuhaitza jartzarekin eta azpiegitura hobetzarekin. Ondo, bete zuen hitza. Bizilagunok uste dugu berdeguneak oso garrantzitsua direla, zuhaitzekin. Eta uste dugu plastikozko jardinera baino bea direla. Eta osasunerako espazio egokiak direla. Izan ere, zarata eta kutsadura murrizten dute, temperatura regulatzen dute, eta itzala ematen dute, aira garbitzen dute, oxigenoa eman eta bizikalitatea hobetu. Hala, gure kaleak askoz erakargarriago dira. Hoiek zaintzea gure burua zaintzea da. Gure etorkizunean inbertitzea, eta horregatik berriro egiten dugu eskaera bera. Non daude kale nagusiko zuhaitzak, eman erantzun bat mesedez. Eta egu berrion guztioi. Eskerrik asko, gracias por su aportación. Bueno, eskerrik asko zure karpenagatik. Nahi badozu bidali puntuak idatziz. Bai, sinadura ugari ditut hemen, Beti izan dugu atea irekita. Elkarrekin batzartzeko, erantzuten utzi mesedez, zurekin harremanetan jarriko gara, eta, bilera bat adostuko dugu, puntu danak jorratu ahal izateko. Eta gehiagotan ere egon garenez, eta jada egongo garenez, egu berrion, eta espero dut, behintzat, getxoz gozatzea oso polita goten dalako gabonetan. Paseatzera gonbidatzen zaitut, eta bertan gure merkataritzan kontsumitzera inbitatzen zaituztet. Lehen mailako kalitatezko produktua gozatzeko, eta erregalurik onenak ere bertan erosteko. Eskerrik asko guztioi, eta datorren urtera arte.